público, estoy con público, estoy con público. Sí, sí, va, vale.
Kaixo. Egunon eta ongi etorri guztioi Udaltopen 15. edizio honetara, bai Lasarteorara bertaratutakoei, bai saioa online jarraituko duzuenoi. Iazko edizioa galdera baten inguruan ardaztu genuen. Zer eta nola egin behar dugu udalerrian hobeto 16 urte bitartekoentzat hizkuntza politika egokia antolatzeko? Aurtengoan berriz pauso bat aurrera eman eta galdera horren erantzuna gorputzen saiatuko gara. Honela labur bilduta, eskolaz kanpokoa, euskaratik eta euskaraz. Hizkuntza politikoa egokiek, hizkuntza egoera monitorizatzeko tresneriak, proiektu pilotu batek, talde lanak eta hainbat praktika honek osatuko dute aurtengo egitaragoa. Iaz ere aipatu genuen arren, berriro esan nahi dut hizkuntza politikoa eraginkorrak behar ditugula baldintza egokiak sortu eta gure haur naiz gazteak jaio diren lekuan jaio direla, euskal hiztun oso eta eleaniztunak izan daitezen. Horretarako, ezinbestekoa dugu, besteak beste, eskolaz kanpoko erabilera eremu berriak zabaltzea gure haur eta gazteentzat euskaratik eta euskaraz. Besterik gabe, hitza emango diot Joseba Ologareiri, bera hariko baita aurten aurkezpen lanetan. Nahi duzunean, Joseba? Mila esker. Eskerrik asko, Agustin Baldibia, Lasarteoriako alkate jauna, mila esker zure hitzengatik, eta eskerrik asko bereziki bertze behin ere, bertze urte batez, zuenean, zuen herrian, Lasarteorian, eta hemen, Manuel Lekuona kulturretxe honetan, guri txokoa eskaintzeagatik, Udaltopen bertze edizio bat egin alizateko. Egia erran beti etxean bezala sentitzen gara hemen zuenean. Eta hemen zaudeten guztioi, egunon, eta ongi etorri, hemen 150 bat lagun Manuel Lekuona kulturretxean, eta hor, pantailaren bertze aldean, egunon, zuei ere, 100 lagunetik goiti, aurten ere, bertze urte batez, online egiteko aukera hartu dugu, streaming bidez jarraitzen gaitu zuenok ongi etorri, 100 lagunetik goiti hor, haunitz denera, eta gaur eta bihar, bi egunetan zehar, elkar lanean, hariko gara, elkartu garen guztiak. Ohar txiki batzuk, gaurkoarekin hasia intzinetik, aipatu genuen webgunean, baina badazpada berriz errepikatuko dugu, esan azkenean agenda arazoak tarteko, Bruselako Flandestar komunitatearen ordezkaritzarik ez dugula izanen aurten, eta hemen hitzaldi haunitz, eta jende haunitz aditu ahal izanen dugu, eta jakin, hemen zaudetenok, galderak egiteko aukera izanen duzuela. Horretarako ez duzue eskua altxatzea bertzerik, mikrofono bat hurbilduko zaizue, hurbilduko dizuegu eta galdera egin ahal izanen duzue. Eta hor, pantailaren bertze aldean zaudetenok, zuek YouTubeko txata erabili ahal izanen duzue, galdera hori egiteko, niri eraraziko diate, eta nik egin ahal izanen diot izlariari galdera.
Oroitu favorez, zuen segapotoak, zuen telefono mugikorrak itzali edo isiltzea, favorez, eta jakin Twitterren ere bagaudela, traola udaltop 15 idatzita, 15 zenbakiz, hor, nahi duzuen idatzi, nahi duzuen txioak konpartitu, eta hola, komunitatea sortuko dugu elkarren artean. Prest, hasiko gara? Isilizabete gero, hasiko gara, bez? Bai, baduzu gogua, bale, poste naiz. Venga gaurkoari, aurtengo ere jarri digun izena da, 1-2-3, eskolaz kanpokoa euskaratik eta euskaraz, gai potoloa da jakina, horren azpian ertz haunitz eta azpi gai haunitz, eta poliki-poliki hariko gara jorratzen eta aletzen horre sortzen den guzia, eta aurtengo gaiak ertzoietako haunitz dituenez, poliki-poliki jendea gonbidatuko dugu holtza honetara, eta gure gaurko lehenbiziko 3 gonbidatuei eginen diegu ongi etorria, gurean dira, Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburua, Garbine Mendizabal, Gipuzkoako Foru Aldundiko Hizkuntza Berdintasuneko Foru Zuzendaria, eta Jon Antxordoki, Lasarte Oriako Gobernu Ordezkaria. Arritzagun, txalo zaparrada batekin. Eskerrik asko hirukote, guren izateagatik, hartu zuen lekuak, eta egunon bai, egunon, zuekin hasiko gara solasean. Bueno, azteko eta behin eskerrik asko, hartu zuen lekuak, bai zuei, gurekin izateagatik, baita zuek ordezkatzen dituzuen erakundei ere, badira gehiago, gero aipatuko ditu, erakundea unitzen arteko elkarlana baita udaltopeko hau, eta hasiko gara, bakoitza solasean jarriz, eta zurekin hasiko naiz, Jon Antxordoki, galderarik ez, erran didate albiste txiki batekin edo omentzatoz, 6 urtetik beherako gaztei zuzendutako albistere batekin, hortaz zurea da hitza, zurea mikrofonoa, nahi duzuna gurekin konpartitzeko. Bai, egunon denoi, zu etxala hartarrazea eta pixkorrak izatezuek, eta zeo zehenteatu zea. Bueno, guk ikerketa bat indeu, da Euskara eta Gazteak, Lasarte Orian, laugarren, 30 urte eta gero zer, Miren Artetxerekin. Eta gaztetxoen ze konportamentu dituzten hizkuntzarekiko, eta hori da. Orduan hartu ditut, eta apunte txiki batzuk hartu ditut, hau liburu hau argitatu berri deu, oantxe batzordea iritsi berri deu asti hontan, eta laister bialduko zaizue. Merke, debaldekua, denon guztokua. Orduan, apunte txiki batzuk esango izkitzuet, nik uste interesgarria diala. Besteak beste, Mirenek dio inork ez du laukatzen, Euskararen biziberritze prozesuan gazteak gakua diala, baina oso gutxitan hartzen ditugula kontutan beraien iritziak, ez? Hizkuntz politika diseinatzekoan. Hola dio, helduok ere gazteak euskaldundu beharreko elementutza ditugu, euskara biziberritzeko agente baino gehiago. Eta hor arazoa daukeu, ez? Aldatu beharko kontua da. Eta beste puntu txiki batzuk nabarmendu nahi dituzke. Dero eduan ikasten duten gazteek, etengabe sentitzen dute eskolan euskaraz hitz egitea arau gisa. Hoi, aldatu beharra dakau, dudik gabe. Inorri itzezkigu aginduak betetzea gustatzen eta gaztetxoei oraindik eta gutxio. Beraz, zalantzai gabe aisialdian dago honen gakua. Baina, aisialdian parte hartzea bera indu, eta tamalez parte hartzen gehien duen, parte hartzea altuen dituen jarduerek, monitoreak, gaztelaniaz gehien egiten dituztenak dira. Eta bukatzeko esan oso urrun gaudela gazteetaz, eta orduan pixkanan hurbildu inbierko daula. Pixkat horti dihua liburua, bialduko zaizue, da, erabilera hona ingo jozue, noski. Jon Antxordoki, eskerrik asko, Lasarte Oriako Gobernu Ordezkariari, eta estimatuta, Erminerekin
Jarraituko dugu, Garbiñe Mendizabal, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendaria. Garbiñe, egunon, bigarren aldia da, bigarren urtea jarraian, gai berari heltzen diogula, udal topen, ez da inoiz horrelakori gertatu, pentsatzen dugu, helduleku haunitz dituelakoz eta mamia handia duelako izanen dela, baina ez dakinik azaldu nahi duguzun, zergatik bigarren urtez jarraian gai bera Euskal Topen. Bai, egunon guztioi, hala da. Antolatzen ibiligean talden iruditzen zitzaigun gaia aztertzeaz gain, beste gai guztie bezala, jauzi bat egiteko urtean geundela. Batez ere udalerrietako jarduera eremuan, zeharka edo zuzenean antolatzen diren jarduera hoietan, aspalditik aigalako entzuten eta esaten da jabetuta gaudela eskolaz kanpoko jarduera hori euskeraz izatea komeni dela. Baina iruditzen zitzaigun bi bereizgarri zeudela. Batetik, premia larria deula, danok badakigulako eskolak bakarrik ezin dula, eta komeni dela hortik gertu daun jarduera hori aurreta gaztetxoentzat euskeraz izatea, eta bigarren bereizgarrie guren behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan adintarte horretan ezagutza orokortuta dagoela. Gutxi gehiago gaztetxo horiek denek ulertzen dutela, ezta? Eta eskolatik kanpoa jarduera euskeraz balima dute bere garapen linguistikorako ere aberasgarri izan daitekela. Horregatik, bi urtez gaibea, iaz oinarrik jarriz, eta urten praktikarako saltoa edo egin nahi dugu, ez? Jarduera eremu horiek diagnostikatzeko tresna bat sortzeko abia puntua izan nahi du, eta aber jauzioi ematen dugun. Hala izan dira, eskerrik asko, Garbiñe Mendizabal. Saiatuko gara, praktikara ekartzen teoria hori beti baita garrantzitsua eta beharrezkoa. Bingen Zupiria, egunon, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburua. Jaurlaritzan zuen sailean unitz egiten duzue eta eginen duzue. 16 urtetik beherako gaztetxoak euskaratik hizkuntza politiken bidez pixka bideratzeko. Azalduko diguzu, zein diren zuen hizkuntza politikak nola ailegatu, nola iritsi gazte horietara? Egunon Joseba eta egunon guztioi. Erantzun aurretik, bene-benetan eskerrak eman nahi dizkizuet, 2017 urtetik urtez urte gonbitea eta sarrera eman diazuelako zuen ekitaldi honetara, eta eskertzen dizuet gonbidapen hori. Eta baita ere hitz batzuk, Nafarroako euskara bidetik etorri zareten ordezkari hori eta euskararen erakunde publikotik etorritakoei gaur hemen egotekoak ziran, Ana Ollo eta Antxon Kurutxarri, baina beste eginkizun batzuengatik ez dute etortzerik izan, baina gaudenok ekingo diogu. Zuen gonbite horien tartean egon zen igazkoa. Eta igazkoan aukera izan nuen Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuarekin batera etortzeko ekitaldi honetara. Egin berri zegoen, 2022an apirilaren 7an sinatu zen hezkuntzaren akordioa, eta ura onartu berri etorri ginen biok ona, eta hemen utzi genitun bi ideia. Batak hezkuntza legearekin zuen zerikusia. Eskolak bakarrik ezin du. Eta bigarrenean konpromiso bat hartu genuen, gure prestutasuna agertzeaz gainera, udalekin batera, herriz herri, eskolaz kanpoko jarduera horiek sustatzeko eta sustatzen laguntzeko. Nik uste dut ondela, lehenengo hitzak hezkuntza legeari buruz egitea. Azken inkesta soziolinguistikoak erakutsi digu euskararen ezagutzan gizarte honek egin duen ibilbidea 1981an ura neurtzen hasi zenetik, eta datu askoren artean adierazten da egon den igoera hori, euskararen ezagutzan izan den gehiketa hori, batez ere gazteenen artean gertatu dela, eta gaur gure gazteen 75% baduela hizkuntzaren ezagutza. Eta horri ikusten da argi eta garbi, 1983an onartu zen eskola publikoaren legeak, eta orduan lortu ziren hezkuntza akordioek izan duten ekarpena bilakaera honetan. Zergatik nahi dut 83ko hezkuntza akordiora gogoratu
haren emaitzak ikusita beharrezkotzat jotzen dudalako, zen urteetarako hezkuntza lege berria egitea eta oinarri berriak finkatzea, ez dakit datozen zenbat urteetarako, baina urte batzuetarako izango da. Urte batzuetarako izango da, eta gainera komeni zaigu, uste dut denoi, behintzat Jaurlaritzan horrela ikusten dugu, ahalik eta akordiorik zabalenarekin onartzea hezkuntza lege berri hori. Hezkuntza sistema osoari eragingo dio, lege modura, eta oinarriak finkatuko ditu datozen urteetarako. Eta lege horretan jaso nahi da, hizkuntza proiektuen berezitasuna edo eskaintza. Hizkuntza proiektu horiek begiratzen diote eremu bakoitzean bizi dugun egoera soziolinguistikoari, gaitasunari eta beste hainbat arlori, eta nolabaite ahalduntzen ditugu ikastetxeak eta ikastetxe horiek dauden ingurutako erakundeak hizkuntza proiektuak garatzeko. Hori bat-batean esan da, bete-betean dator igaz hemen aurreratu genuenarekin. Eta da, hizkuntza kontuetan, hizkuntzaren euskararen ezagutzan aurrera egiteko, bere erabileraren normaltasunean aurrera egiteko, gaztelaniaz ere gai izateko, eta hirugarren hizkuntza batean ere trebatzeko, beharrezkoak izango ditugula hainbat ekimen. Batzuk gela barruan gertatu beharko dute, eta beste batzuk gelaz kanpo. Eta gelaz kanpoko ekimen horiek edo jarduera horiek bereziki garrantzitsuak izango dira, hizkuntzaren ezagutza hobetzeko, hizkuntzaren gaitasunean sakontzeko eta hizkuntzaren erabilerari bultzada bat emateko. Gai zehatzetara etorritata zure galdera oso zehatza izan da, eta erantzunean ere hala izan beharko nuke. Sailetik hainbat ekimen bultzatu ditugu urte hauetan. Guztietan egonda, esango nukenik, proiektu zehatzak bai, baino metodologia bat ere bai. Eta metodologia hori izan da, tokian proiektu pilotuak bultzatzea eta sustatzea. Hoietatik ondorioak ateratzea, eta ondorio horietan oinarrituta eskaintza egitea, bide hori egin nahi duenari, tresna erabilgarriak izan ditzan. Beste batzuk ere aipatu nitzake, baina aipatuko nuke 2021 onartu genuen Kirola eta Euskera plana. Gaurko jardunaldi honetan aukera bat izango dugu, Zornotzan momentu honetan hizkuntza politika sailburu ordetzatik eta bertako erakundeekin batera egiten ari den proiektu bat ezagutzeko eta metodologia bat hortik ateratzea da gure helburua. Aretxabaletan ere izan da proiektu bat, Amurrion ere bai. Eta momentu honetan beste bat zabaldu dugu Bilbon, Deustuko auzoan, Bilboko udalarekin eta Bizkaiko Foru Aldundiarekin aisialdiari lotutakoa, eta kasu honetan planteatzen da ikus-entzunezko edukiak sortzea, gazte horientzat interesgarriak izango diren proiektuak, kukula iziren eskutik. Beste hainbat ere aipatu ditezke, baina zehatzean, uste dut, titular batera atera behar banu, esango nuke, tokiak aukeratu, proiektu pilotuak gauzatu, ondorioak atera eta materialak eskaini. Kasu honetan, esan dudan bezala, kiloraren arloan, baina beste hainbatetan ere egin daiteke. Eta Jonek hasieran oparituko diguten liburu horretan jasotako bideo bat lotuta, esango nuke, arreta handia jartzen ari garela danok gazte eta aurrengan, baina gehiago entzun behar ditugula, beraien jarrerak eta ikuspegiak askotarikoak direlako, aniztasun izugarria erakusten dutelako, eta horiek kontutan izan behar ditugulako, kasuan erantzun ahal izateko, eta haiengan jarriarren zama hau ez da haien kontu bat, danon kontua da, eta uste dut danok erantzun behar digula gaiari. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Bingen Zupiria, Euskal Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburua.
Mila esker hiruoi gaurko Udaltopen asteagatik, eskerrik asko zuei eta baita ere hemen ez dauden segundutxo bat eskatuko dizuet, hemen zaudela aprobetxatuz, zuen erakundez aparte aipatuko ditugulakoz Euskal Hirigune Elkargoa, Nafarroako Gobernua eta Arabako zein Bizkaiko Foru Aldundia eurek ere zuekin ari dira, elkarlanen ari zarete, zubiak erekitzen ari zarete eta ze garrantzitsua eta beharrezkoa ez, zuen arteko elkarlan hori helburu guztiak bengenek aipatutekoak eta bertze hainbat balortzeko, ezta? Esker mila, hiruoi orain bai, hartu ezen lekua, txalo zaparrada batekin agurtuko ditugu, gaurko gure hiru gonbidatuak. Eskerrik asko. Eta sartu gaitezen, mamian, eta bere ala deituko diogu Beñat Garaio Mendizabali, baina aintzinetik utzi dazue pixka bat gainetik gaurko menua zein den kontatzen, gaur goizean zehar zer eginen dugun kontatzen, orain Beñat etorriko zaigu, bere hitzaldiarekin, jarraian Udaltop batzordeak emanen du hitzaldia, eskola orduz kanpoko jardueren hizkuntza egoera monitorizatzeko sortutako tresna aurkeztuko dugu. Biziki interesgarria. Ondotik, Estitxu Alkortak eta Rafa Ugaldek haur eta gazteen kirol sistemetan euskara areagotzeko eredu sistematizatuak pilotatzeko egindako proiektua aurkeztuko digute. Wow. Ondotik, 11etako eginen dugu, mokadu txiki bat atxeden gisa, eta ondotik talde lanean paratuko zaituztegu. Sarreran banatu dizuegu dokumentazioa, pentsatzen dugu denok izanen duzuela eskutan dokumentazio hori, eta han jakinen duzue, nora joan behar duzuen, eta ze gelatan egokitu zaizuen talde lana egitea, horla ezpada favorez eskatu, antolakuntzako norbaiti, dokumentazio hori eman diezazuen, eta berak arranen dizue, nora joan behar duzuen. Hor, etxetik jarraitzen gaitu zuenok, zuek ere jakina parte hartuko duzue, baino formularioa bete, zaurten hori da proposamena, hortaz formularioa jasoa beharko zenukete, aste honetan, ala ezpada, gero erranen dizuegu, nora idatzi, formulario hori jasotzeko. Eta, behin, talde lana akabatuta, orduan bai, bazkaltzera joanen gara, Zubietako Ara eta Jatetxera, eta errandidatenez autobusa ere, paratu du antolakuntzak, segura aldrebesa dela, euriare ari du gogotik, eta autobusean egin ahal izanen duzue joan etorria gaurko bazkarirako. Eta hori erranda bai, egin dezaiogun gaurko lehenbiziko hizlariari, lehenbiziko hitzaldiari ongi etorria, zuekin Beñat Garaio Mendizabal. Egunon, Beñat, berehala jarriko zaitugu solasean, zure hitzaldia gustoz, adituko dugu. Hemen gehientsuenek edo unitzek ezagutuko duzue Beñat, baina behar bada despistaturik balima da, Beñat aurkeztuko dugun orden orain hitzaldia emanen diguna. Beñatek pasioz bizi ditu, euskara eta hizkuntzen bizi berritzea, eta horri eskerrak ekimen ugaritan hartu du parte, bai ikerketa eremuan, bai antolakuntzan ere. Esperientzia horietatik ikasteko aukera izan du, eta aldi berean eragile eta errealitate ugari ezagutu ahal izan ditu, bai Euskal Herrian, bai hemendik kanpo ere. 2014tik ona, 60 lanetik goiti argitaratu ditu, eta horren bertze aurkezpen egin. Gainera, 4 ikerketa sari ere irabazi ditu. Azkena, Koldo Mitxelena euskarazko tesi onenaren 8. saria, zorionak. Beñat, izenburua paratu diozu hitzaldiari, aisialdia eraldatzeko bidean proposamen batzuk, ariketa, ikerketa eta hizkuntza lankidetza. Zurea da oholtza eta mikrofonoa, gozatu dezagun, zuekin, Beñat Garaio Mendizabal. Bai, txalo bat emanen digu, hasteko. Kaixo, egunon guztioi, zer modu zaudete? Ondo? Bueno, hasiko gara, Josebak esan bezala Ariarekin, eta zuetako askok segurenik egingo zen dituzten hainbat ikastaro komunikazioa lantzeko, hitzaldietan hobekuntzak txertatzeko, nik hainbat egin ditut, baina bakarrik ideia batekin gelditu nintzen. Eta esan zidan behin irakasle batek, esan zigun, tentsioak entzeko eta pixka bat elkarre ezagutzeko ondo zegoela txiste edo txantxa batekin hastea. Eta, bueno, ni atzo ordu honetan Granadan egoen gozaltzen, alambrari begira, 25 gradu praka motzak, 10 eguneko oporraldia amaitzen, eta gaur, hemen utziko dute txantxa.
Baina egia esan bromak broma niretzako plazer handia da, hemen egotea, duela hilabete batzuk Garbine, Josean eta Inakirekin hitz egitean eta proposamen hau egin zidatenean izugarrizko ohore izan zen, izugarrizko ardura eta oso gustora nago gaur hemen egoteagatik. Izugarrizko errespetua ere ematen du, ikusita nortzuk zaudeten, bakoitzak bere eragin esparrutik nolako lana egiten duen eta niretzako esan bezala plazerra da. Eta agian ikusiko zenuten hasierako programan beste izenburu bat zegoela, pixkanak aldatzen joan naiz eta gero azalduko dizuet zergatia. Hor, Bizierri IGB izeneko zerbait agertzen da, lehenengo aldia da izen hori ona ekartzen dudana, orain arte unibertsitatean, soziolinguistika klusterrean, beste hainbat ekimenetan aritu izan naiz, baina bada urte bete nire kabuz hasi nintzela, ikertzen eta proiektuak garatzen, eta pixka bat lan horiek kudeatzeko sortutako entitatea da, orduan besterik gabe, hor uzten dizuet. Esan bezala, aisialdia eraldatzeko bidean proposamen batzuk, ariketa, ikerketa eta hizkuntza lankidetza. Hain justu, gustatuko litzaidakelako gako batzuk partekatzea 3 esparru horietan. Ariketan, hau da, nik nire ibilbide motz eta xume honetan ikasitakotik, ikerketan ze ikusi izan dudan, eta gero atzerritik ze gako edo jaso ditzakegun, eta 3 hauek dira pixka bat nire lan hildoak. Orduan, esan bezala, hasiera batean, eta lehen Josuneri komentatu diot, proposamen hau egin zidatenean, esaten nuen, ze horea den, saiatuko naiz atzerriko ez dakitze teoria ekartzen, eta hemen txispak aterako ditut, eta gero hasi nintzen prestatzen, da zanen ez, hemen pixkat jetxi behar dut pistoia, eta orduan horrela pentsatu nuen hau aproposa izan zitekela, pixka bat gako batzuk, xumetasunetik, praktikotasunetik, ikusteko baliagarriak izan daitezken aisialdia Euskararen bizi berritzera lerrokatzeko asmo honetan, ezta? Eta, esan bezala, 3 alderdiri erantzuten, eragile bezala bizitakoak, ikertzaile bezala ikusitakoak, eta atzerrian jasotakoak. Gero, saiatuko naiz baita aurkezpen akademikoa ez egiten, eta normalan txiste gehiago egiten ditut, gaur nahiko serio ibiliko naiz, agian gero bukeran soltatuko naiz, baina pixka bat denok eguna eta udaltop ondo hasi dezagun. Eta gero, beste 3 zehaztapen egin nahiko nituzke. Udaltop niretzako erreferentzia oso garrantzitsua, ez niretzako bakarrik, Euskal Herri guztirako. Orain arte denak online jarraitu izan ditut, edo gero ora igotzen dituzten txostenetatik jarraitu izan ditut, eta niretzako oso material eta ideia iturri interesgarriak izan dira, eta pixka bat aurreko urtetakoa birpasatzen, 3 gako berreskuratu nahiko nituzke, aurreko urteetan ekarri zituztenak. Lehenengoa, galdera, ez? Zein da gure fokua, lekua eta testuinguruari dagokionez, ez? Hemen bakoitzak zuen eremuan lan egiten duzue, batzuek Euskal Herri mailan, beste batzuek udalerri batean, beste batzuek mankomunitate batean, besteak kuadrilla batean, eta hori argi izatea garrantzitsua da. Gero, zein da gure fokua, helburuari dagokionez, eta pasaden urteko Edurne Otamendi eta Raquel Romeroren hitzaldiari jarraituz, euskaratik izatetik euskaraz izatera, ez? Gaurko edo urte honetako izenburuan ere datorrena, ez? Eta hori ere kontuan izan beharko genukela. Eta 3. fokua, aurrekariak, udaltopek egin dituen lanketa guztiak, hainbat eragilek egiten dituzten lanketak, eta gero abagune hau, ez? Pasaden urteko txostenean, esku hartzeko proposamenetan egiten zen erakundeak zer egin dezake, legeak ze aukera ematen du, eta hor ikusten da margen handia dagoela ekiteko, ez? Orduan, Garbinek ez zuen premia handia dugula, eta premia handia izateaz gain, momentu ezin hobea da honetan aritzeko. Gero, normalan ere musikari erreferentzia asko egiten dizkio nire aurkezpenetan, uste dut okerrez banago gaur 2. Lehenengoa ez dakit Rupert zaleak zareten, baina nire disko kutxunetako bat azukreko eskorrak da. Eta hau da gaurko gidoia, gaurko azukreko eskorrak. Ekimenei dagokionez, Euskal Aventura eta IGA ekarriko ditut. Ikerketetan ikusitako dagokionez, Aztikerrek Gasteizko udalarentzako egindakoa.
Gero klusterrak Erandioko aisialdia ikertzen egin zuena, horretan aritu nintzena, gero tesia, eta gero udalerri euskaldunetako haurrak eta euskara ikerketan ikusi genuena klusterrean. Ni naiz etxalartarra eta ez dit aukerarik eman Lasarteko ikerketa hemen txertatzeko, beste batean. Eta gero atzerrian jasotakoak, beti garrantzitsua iruditzen zaidalako atzerrian ze egosten ari den ikustea, Galizia eta Katalunia alde batetik, eta Gales eta Irlandan gertatzen ari dena ekarriko dizuet labur-labur. Sartuko gara pixka bat materian, eta lehenik eta behin Euskal Abenturari buruz hitz egin nahiko nuke, labur-labur. Ez dakit zuek ezagutzen duzen Euskal Abentura, ezaguna zaizuen. Galdera trampa hura dateko. Berez, Euskal Abentura 2015ean hasi ginen sortzen lagun talde bat, Euskal Herriko txoko ezberdinetako lagun talde bat, eta beti kontatzen dugu historia berdina, Boiziko jaialdira joan ginela, 5 urtean behin egiten den jaialdia Euskal diaspora biltzeko, eta aprobetxatu genuen kotxe bidai luze bat egiteko hortik, Boizitik, Kaliforniara bidean. Eta kilometro asko zeuden, eta kilometro horiek baliatu genituen Euskal Abenturari forma emateko. Eta 2018an egin genuen lehenengo aldiz, lehenengo espedizioa deitzen dioguna, espedizio ibiltaria, Euskal Herri guztia zeharkatzen duena oinez, Euskal hiztunak, gazteak, saretzeko asmotan. Eta izenak dionez, Euskal Abentura ja, hor, izenburuan, Euskara hitza dago, eta pixka bat adierazten du nondik sortu zen ekimen hau, ez? Euskaratik zetorren, Euskara sustatzetik, baina baita Euskararen bizi berritzearen pozoia edo txertatzeko gaztei, eta pixkanaka joan gara aldatuz pixka bat etiketa hori edo gehiago izaera hori, ez? Eta geroxiago azalduko dut. Eta aipatu nahiko nituzke inertzia batzuk alde ditugunak, beste batzuk kontra edo egon daitezkenak, eta zalantza batzuk. Inertziak alde, esan nahiko nuke, urteekin edukian aldaketak txertatuz joan garela, lehenengo urteetan dena zen eskaleta bat, eta orain hitzaldi bat. Orain Kike Amonarriz etorriko da, orain Iñaki Perurenak euskarari buruz hitz egingo digu, ordu erdi beranduago ez dakin hor etorriko da, eta jaso genuen feedbacka izan zen oso ondo, baina pixka bat gehiegizkoa izan da, hainbesteko eduki sartzea. Eta dena izan zen euskara, ez? Eta urteekin joan gara hori aldatzen, eta pixka bat lotzen euskararekiko atxikimendua, baina bereien bizipen pertsonaletatik, eta hitz hori ahalik eta gutxien erabiltzen edo gutxiago erabiltzen. Gure filosofiari dagokionez ere, uste dut polita dela batzordeka antolatzen garelako, eta orduan badago azpiegitura batzordea, badago elikadura batzordea, euskara batzordea, eduki batzordea besteak beste, eta horrek ahalbidetzen digu pixka bat modu autonomoan lan egiteko, elkartekideok gure ekarpenak egin, baina gero 3 pertsona ditugu lanean, buru belarri aritzen direnak, eta orduan pixka bat ideien joan etorri horretan gauza asko sortzen dira eta hobekuntzak etengabe txertatzen ditugu. Hemen aukera ezin hobe da aitortzeko ekimenak onarpen handia daukala eta oso babestuak sentitzen garela bai erakunden partetik eta aprobetxatuko eskerrak emateko, baina baita euskalgintzaren partetik eta Euskal Herri osoan, eta hori guretzako funtsezkoa da aurrera jarraitzeko. Eta emaitza soziolinguistikoi dagokionez, urtez urte ikusten dugu Euskal Abenturak daukan inpaktua beraien euskararen erabileran eta hizkuntza jarreretan oso positiboa dela, ez? Eta horrek ere laguntzen digu gure jarduna hobetzen, baina baita pixka bat babes horrekin aurrera egiten, ez? Eta, ikusi ditut hemen plazarakoak atzean daudela, eta plazarakoak dabiltza ikerketa hori egiten aurten, orduan ea hurrengo urtetan ze gako ikusi ditzakegun Euskal Abenturan ere, ez? Inertziak kontra, edo ez dakit guztiz kontra, baina bai beldur pixkat edo sortu dezaketenak, lehenengoa izen ematetan ezaugarriak, baina hau noski ez da
Euskara Abenturari soilik dagokiona. Ipar Euskal Herrian saiatu izan gara beti Ipar Euskal Herriko gazte gehiago izaten, kanpaina desberdina egiten, eta ez dugu beti lortzen, edo urte batean lortzen ditugu 30 eta horrengo urtean 4 daude, eta, bueno, egoalde zentrismo puntu honetatik ez, pena ematen digu, eta ea urrengo urtetan lortzen dugun tekla ematea, pixkat matrikulazio hau orekatuago izan dadin. Gero mutilei dagokionez, urtez urte mutilen matrikulazio datuak jeisten joan dira, eta horrelako eztabaidak izaten ditugu, ez? Adibidez, hasierako bideoan pentsatzen dugu, zer jarri beharko genuke. Olatz Salvador izan dugu orain arte, edo zetak, eta zer jarri beharko genuke. Oi kanta bat, edo punk kanta bat erakartzeko mutil gehiago, eduki aldatu beharko genuke. Baina hori badator gure filosofiarekin. Ez dago zer eginik garai adin horretako gazte mutilekin. Pixkat horrelako zalantzak sortzen zaizkigu. Eremu soziolinguistikoari dagokionez, lehenengo urtean, Euskal Herriko txoko ezberdinetako eta eremu soziolinguistiko ezberdinetako gazteak genituen, eta urte batzuetan, despistatu garenetan, batean, denak eremu nahiko euskaldunetakoak, ez? Eta hori ere ez da gure helburua. Eta iziokitarrak deitzen diogu parte hartzen duten gazteei, eta iziokitarren profila ere despistatzen garenean norabide batetara joaten da, ez? Eta norabide hori da, artistak, oso aldunduak, gaitasun handiko pertsonak, eta agian radarratik kanpo gelditzen diren gazte horien gana ez gara iristen, ez? Eta hori ere ez da gure helburua, ez? Ekimenaren izena bera, horrek salatzen du, nondik gento zen edo zein zen hasiera batean gure planteamendua, baina pixka bat kontrakarrean ibiltze hori euskaraz izan dadin, elkarte gintzaren dinamikak, hemen luze aipatu behar ez ditudanak ez, batzutan nekea, denbora falta zure proiektuan murgiltzeko, arazo ekonomikoak, arazo logistikoak eta bar, eta horrekin lotuta bi galdera bururatzen zaizkit, zer gertatuko da elkartearekin, ez noa primiziarik esatera, baina kontua da, elkarte guztietan bezala, batzuek beste egoera batzuk dituzte, gurasoak batzuk, karrera murgiltzen dira batzuk, energiarik gabe gelditzen dira, eta gu ere, pixkanaka hasi gara egoera honekin topatzen, eta hausnarketa horietan gabiltza, ez? Eta zer gertatuko da finantziazioarekin, zorionez, izugarrizko babesa dugu, eta alde horretatik oso eskertuta gaude, baina askotan esaten da, saiatu behar garela, pixkat, burujabeagoak izaten ekonomikoki, ez? Eta horretarako agian bidea litzateke ekimen pribatutik eta Europako diru laguntzetatik dirua lortzea, ez? Eta hau ez Euskal Abenturarentzako bakarrik, baizik eta zutako askorentzako, ez? Baina ekimen pribatutik diru asko lortzea eta Europako diru laguntzak ematen du pixkat ekimera bat, ez? Beti daude hor, baina zaila izaten da lortzea. Ahaztu zaitea sarreran azaltzea, baina gaurko aurkezpenaren helburua da bi mailatan eragitea. Egun hauetan, ari nintzen amir pasatzen, esan zidaten, zure aurkezpena izan daiteke pixka bat mikroskopio eta teleskopio bezala, ez? Ez dut esango ideia hau nork esan zuen, ze birao bat litzateke pentsalari horrekin maila berdinean agertzea, baina mikroskopioarekin begiratuko dut ekimen hauetan ze ikusi daiteken, ze gertatu den, baina beti ere ikuspegia jarriz teleskopioan ikusten den horretan, ez? Hau da, euskararen bizi berritzea eta gazten aisialdia. Gero ez dakit iga ezagutzen duzuen, hau da ekarri nahiko nukeen bigarren ekimena. Barkatu, Bueno, orduan, iga da hizkuntza gutxitutako hiztun gazten topaketa.
eta Gasteizen egiten da. Gasteizen egin zen lehenengo ekimena 2011an, eta helburua zuen mundu osoko hiztun gazteak elkartzea. Pixkanaka joan gara pausoak ematen, beste ahazten, beste berrikuntza batzuk gehitzen, eta aurten egingo da laugarren ekitaldia. Laugarren ekitaldia uztailaren 17tik 21era, eta berrikuntza bezala, inoiz baino babes gehiago izango dugu erakundeen partetik, Gasteizko udalak sortutako ekimen bat izatetik, pasatu gara nolabait Euskal Herri mailako ekimen bat izatera, eta atzerriko eragile askorekin harremanetan gaude, eta adibidez gu izan ginen UNESCOren hizkuntza indigenen nazioarteko hamarkadan onartu zuten lehenengo ekitaldia. Eta beste hainbat ekimenekin ere elkarlanean gaude. Eta, bueno, duela 2 aste itxi genituen izen emateko galdetegiak, 305 gaztek eman zuten izena, 135 hizkuntza komunitate ezberdinetatik, eta ideia bat egiteko 2011ko ekitaldian 25 gazte egon ziren 6 hizkuntza ezberdinetakoak. Eta 2018an 75 gazte, 35 hizkuntza komunitate ezberdinetakoak. Orduan, zorte pixka batekin, aurtengo udan biziko duguna oso polita izango da, adibidez egongo direlako buriat hiztunak edo edoera hiztunak edo Yucatango maila hitz egiten dutenak Euskal Herriko gazteekin, eta 5 egunez hainbat ekintza edo finkatu ditugu, bai trebatzeko hizkuntzen bizi berritzea, baina baita etorkizunera begira sare bat eraikitzeko, ez? Eta hainbat gogo eta partekatu nahiko nituzke. Lehenik eta behin, hasiera batean iga topaketa. Aipatzen genuen behin eta berriro, eta uste dugu topaketa izatetik jauzia egin beharko genukela sare izatera. Eta sarea, zentzu batean, ez dadila izan 5 egunetan hasi eta amaitzen den zerbait, baizik eta etorkizunera begira iraungo duen zerbait, ez? Eta horretarako, hainbat ideia ditugu eta bururatzeko asmoarekin, eta bide batez hor ikusi dute Miren Uriarte, bera ere igako lantaldekoa da, eta bueno, pozik gaude aurten hartzen ari den martxarekin. Gero beste berrikuntza bat, edo beste garrantzia emaniko nioken beste gauza da, edukia parte hartzaileek erabakitzea, guk esan beharrean hau da dagoena, zabaldu genuen galdetegi bat, eta galdetegi horretan jasotakoarekin osatu genuen programazioa, eta adibidez, lehenengo egunean aktivismoa izan zen gai hautatua, bigarrenean feminismoa eta intersekzionalitatea, eta hirugarrenean teknologia berriak. Eta gero, lehenengo eguna eta 5. eguna hartu ditugu pixka bat lasai elkarrekin egoteko eta elkarre ezagutzeko. Gero, arnasteko denbora izatea garrantzitsua da, ez bakarrik ekitaldian zehar, baina baita antolakuntzan, eta horrekin lotuta ekimena hobetzeko denbora behar da, bai orainaldian, bai epertainean, eta hau da pixka bat azken hilabetetan aurkitu dugun zerbait. Nahiko genukela iga bikaina izatea, baina bizigaren ez hain epe motzean eta hain egunerokoan murgilduta gure lankargekin eta gure arazoekin horre ez dagoela espaziorik pixka bat hausnartu eta patxadaz gauzak antolatzeko, ez? Eta gero baita aipatu nahiko nuke, empatia eta elkar ezagutza antolatzaile erakunde elkarlanak batu dezan, ez? Horre, otsailaren bukaeran Laudion antolatu zen Euskaren erabilera bermatzeko babesgidea ez perfektua, izeneko mintegia, eta Joseanek aipatu zuen nola ari diren erakundeak aldatzen, ez? Eta nola dagoen borondate bat erakunde horiek aldatzeko, eta pixka bat eragile edo ekimenen eta erakundeen arteko harreman hori hobetzeko, eta nik uste dut horretan jarraitu behar dela, aurtengo ekitaldian ikusi ditugulako bi aldeen partetik zailtasun batzuk, ez, harreman hori ahalik eta errexena izan dadin, eta uste dut bi aldei dagokigula gure partetik jartzea, azkenan irabazten denok aterako garelako. Eta bukatzeko gauza bat niretzako oso garrantzitsua dena, mundu mailan bereziak diren ekimenak antolatzen ditugu Euskal Herrian. Eta
askotan esaten dugu, ez? Oso zaila dela egunerokoan bizigarenean murgilduta, euskararen bizi berritzarekin, datu bombardeoa, orain erabilera jisten ari da, ez dakit zer gertatzen ari da, horiek ukatu gabe, goazen gure buruari aitortzera ere, izugarrizko lana egiten ari garela, eta ekimen batzuk benetan bereziak direla, bakarrak direla munduan, eta horrek ere aipatzen duela nolako gaitasuna dugun biziberritze prozesu hau egituratzeko, ez? Orain ja, ikerketan sartuko naiz, ikerketaren esparruan, orain arte eragile bezala, eta hemendik aurrera ikerketaren esparruan. Gasteizko aisialdiaren diagnostikoa egin zuen Aztikerrek, 2021an okerrez banago, eta iruditzen zait daudela adierazle batzuk interesgarriak izan daitezkenak aisialdia eraldatzeko bide honetan, ez, kontutan hartzeko zein den egoera. Arrakala batzuk identifikatu daitezkela uste dut, lehenengo da genero aldetik nolako aldea dagoen hautatutako ekintzetan eta baita bakoitzak zer nolako maiztasuna eskintzen dion ekintza bakoitzari, gero maila sozioekonomikoan, geroz eta maila sozioekonomiko bajoagoa, orduan eta ekintza gutxiagotan parte hartzen da, eta batzuetan aldea oso handia da. Hezkuntza ereduari dagokionez, B eredukoak dira, B eredu kontzertatukoak dira, ekintza gehienetan parte hartzen dutenak, A eredukoak dira, gutxienetan parte hartzen dutenak, eta ekintza eta hizkuntzei dagokionez, ekintzak eta hizkuntzei dagokionez, Gasteizen 76ak ikasten du D ereduan, eta 15ak B ereduan. Orduan, esan genezake, 80ak ulertzen duela euskeraz, baina beraien aisialdia eskolaz kanpoko ekintza 55 egiten dute gaztelaniaz. Orduan, izugarrizko aldea dago, eta uste dut, Otamendi eta Romeroren hitzaldian esatezela euskuntza euskeraz bada, aisialdia ere euskeraz izan beharko litzateke, ez? Eta ikusten dugu datu honetan aldea izugarria dela, ez? Eta bukatzeko beste gako bat, ekintzetako hizkuntza eta euren hizkuntza erabilera, ez? Bueno, ez da oso garbi ikusten, baina grafikonek adierazten duena da, gauza bat dela, adibidez, 135 dela euskeraz, baina 135 horretan ere oso bajua da, edo bajua izan daiteke, Gasteizko haur eta gazteek egiten duten euskara erabilera beraien kideekin. Eta horrekin lotuta, ez da berdina futbola egitea eta arte sormen ekintza bat egitea. Eta ikusten da datu hauetan, kirol esparruan gaztelaniaren erabilera oso goian dagoela. Orduan, hori arrakala garbi bada eta horretan eragin beharko litzateke. Erandioko ikerketari dagokionez, hau da, Erandioko udalak soziolinguistika klusterrari enkargatu zion lan bat, horretan aritu nintzen ni, Ane Aibarrekin batera, eta egia da, pandemia ostean zenez eta metodologikoki muga batzuk azaldu zirela, baina pare bat datu partekatuko ditut pixka bat argigarriak direlakoan. Lehenengoa da, antolatutako ekintzak gaztentzat versus helduak, Erandioko udalaren agenda ikusita, ikusi ziteken helduentzako antolatutako ekintzak askoz gehiago zirela. Eta berez, gure lehentasuna gazteak badira, horre behintzat horre ere mimatu beharko genuke eskaintza hori, ez? Eta, adibidez, aurrentzako eta familientzako eskainitako jarduera gehienak euskera ziren, baina bat-batean gaztentzat eskainitakoak askoz gehiago ziren gaztelaniaz proportzioan. Orduan, ze pasatzen da nerabezaro tarte horretan euskeratik bat-batean gaztelaniara pasatzeko? Eta Erandion bertan gertatzen da batxillergoarekin, DBH arte D eredua oso nagusi da eta bat-batean batxillergoan B ereduak indar handia hartzen du, ez? Eta, pixka bat, bergogoratzeko, 16 urte betetzen dituztenan edo inguru horretan ezin garela erlaxatu eta horre adintarte horretan
indar handia eskaini beharko genukela, ez? Gero baita ikusi genuen ze aldea dagoen hizkuntzetan erakundeak, elkarteak, ekimen pribatuak eta klubak, pixkat orden honetan euskararen erabilera bermatzerakoan, eta berriro ere eskaintzen den hizkuntza, izan daiteke, ez dakit, dantza garaikidea euskaraz edo futbola gaztelaniaz, eta gero euren hizkuntza nagusia pixkat Iñaki Jurrebasok esaten duenen artean, ez? Asko direla euskaldunak, baina gero errealitatea da, gurasoen artean, 93%ak beti egiten duela gaztelaniaz. Guraso eta seme-alaben artean, 98%ak beti egiten duela gaztelaniaz. Orduan, horretan ere, adi egon behar garela, saietu behar garelako, aur eta gazte horien lehen hizkuntza, identifikazio hizkuntza, eroso sentitukoen hizkuntza, euskara izan dadin. Piskat, gurpil zoroa da, baina gurpil zoro horretatik ateratzen jakin beharko genuke. Eta Erandiorekin jarraituz, hartu daitezken beste apunte batzuk, aur gazteak duen aukeratzeko garrantzia aitortua, galdetu zitzaien aurrei, gaztei eta gurasoi, ea nork aukeratzen zituen ekintzak, eta hor aipatzen zen gehienetan aurrek erabakitzen zutela, ordutegiek ze garrantzia zuten, eta hizkuntzak adierazle bezala oso pisu gutxi zeukan. Hau da, galdetzen zitzaien, hizkuntza garrantzitsua da aukeratzerako orduan, eta oso garrantzia gutxi bote zitzaion, eta horren arira, euskara sustatzearen inguruan galdetzerakoan, beraien erantzuna zen, hobe eskaintza interesgarria izatea, ez? Baina dena dela, jarrera landu barra dago, ze bestela berriro ere sartzen gara gurpiltzero horretan. Eta ikusi zen baita, elkarte batzuen partetik, euskara sustatzeko ardura edo rol gutxi zegoela, ez? Eta horregatik da garrantzitsua, pixka bat aurreko udaltopeko ekitaldietan agertu zena, ez? Nola landu behar den harremana erakundeekin, elkarteekin, pixka bat beraiek ere hartu dezaten bere gain biziberritze prozesuan hartu nahi duten dagokien tokia. Gero, tesia ere aipatuko dut labur-labur, nire tesian Gasteizko bi eskola komunitatean hitz aztertu nituen, atzerritar jatorriko ikasle asko zituzten bi eskola publiko eredukoak, eta aisialdiaren inguruan ere galdetu zitzaien, ez? Eskoletako bat Alde Zaharrean dago kokatuta, eta Alde Zaharrean badago Goian izeneko elkarte bat, pixka bat, Alde Zahar guztia kohesionatuko duena, ez? Alde Zaharrean eskola ezberdinetako ikasleak gaude, asko eredukoak, baina baita A eta B eredukoak ere, atzerritar jatorrikoak gehienak, baina elkarte honen helburua da, pixka bat horiek kohesionatzea, aisialdian eta aisialdia kulturaniztasunean eta euskeran, ez? Eta aisialdi hezitzaile batek, begirale batek, hau esate zen. Goianeko partaide gisa, aurrez aipatutakoa. Gure nahietako bat, auzoa esparru hezitzailea izatea da. Horretarako egiteko modu bat konpartitu nahi dugu eragile desberdinen artean. Gide hezitzaile batekin lanean ari gara azken urteetan. Horretan sakondu nahi dugu eta besteekin batera garatu. Eta ekarri nahi nuen nahipu hau, pixka bat, aisialdia ere ulertzeko ez guk futbola edo zeramika eskaintzen dugu, ez gu, askoz dimentsio zabalago batekoak gara, ez? Eta hezitzailea gara, eta hezitzaile horren barruan sartu dezakegu hezkidetza, sartu dezakegu euskara, eta sartu ditzakegu nahi ditugun helburu guztiak, ez? Eta gero, aisialdia euskaraz eskaintzeko gako batzuekin jarraituz, aipu batzuk ekarri ditut. Aisialdiaren papera erabateko garrantzia daukela euskararen biziberritzean, aisialdia euskara sustatzen dugu, eta hori lortzen denean euskara arrotz izatetik gure bizitzaren zentralitatea eskuratzera igaroko baita. Aisialdi hezitzaileei edo begiralei dagokionez, eskupilotan aritzen dira, baina entrenatzaile guztiek ez dakite euskaraz. Bi hizkuntzetan aritzen dira, bai, auzoko euskara taldean. Orduan, kontutan hartu dezagun, naiz eta ekintza berez euskaraz izan, batzutan hori ez dela betetzen, ez? Eta gero, 3 aipu ekarri nahiko nituzke gurasoen espektatibak jasotzeko, ze uste dut garrantzitsuak direla. La verdad es que no, bastante tenemos con el inglés y la robótica. El resto de las actividades en euskera son, la verdad, más del siglo pasado que de este siglo XX. Orduan pixka bat, aipu honek gaztelaniaz esaten duena da,
euskeraz eskaintzen den hori ez dela berein interesekoa, naiz eta agian oso modernoak diren ikuspegi hauek, ez? Baina pixka bat konektatu dezagun gurari horiekin ere, ez? Galdetzerakoan, euskeraz egiten duten, bigarren aipuak dio, sí, han hecho muchas. Ahora ya no son todas en castellano. Valoro más la actividad que si son en castellano o euskera. Orduan berriro ere, goazen eskaintzera, garrantzitsua den hori euskeraz, eta orduan ikusiko dugu nola gora egiten duen baita matrikulazioak, ez? Eta gero, beste axolagabekeri moduko bat, ez? Natación y música. No sé en qué idioma. Yo nunca pregunto. Creo que en euskera porque el primer día el monitor le habló en euskera. Ellos siempre hablan las dos lenguas. Orduan, bueno, hori esaten du, baina izan ditezke mila gauza. Igual hitz egiten dute suahiliz taldean eta guraso hau ez da enteratu. Orduan, bueno, hau ere bada errealitatearen parte, ez? Eta agian guraso batzuek ere ez dute horrelako kontzientziarik eta agian guk eman behar diogu bultzadatxo bat, ez? Eta beste aipu bat, taldeen dinamiken baitan gertatzen dena, eskolaz kanpoko ekintzak euskeraz egiten dituzte, baina baliteke beste umeren batek ez ulertzea, eta gaztelera erabiltza berarekin. Gure umeekin euskara indartzen, saiatzen gara pelikulak euskeraz bilatzen, eta gero guk beraiei ipuinak euskeraz kontatzen dizkiegu. Orduan, pixka bat denetarik aipu honetan, baina azkenean betikoa, ez? Gertatu daitekena edozein kuadrilletan, hitz egiten dugula batzuetan gaztelaniaz, etortzen delako euskera zain ondo moldatzen ez dena, logikoki berdina gertatzen da aisialdian ere, eta horre ere zerbait egin beharra dago, ez? Eta gero, Baneza eta Banitu, ez dakit bertxuzaleak zareten, baina hor badago doinu bat oso polita Baneza eta Banitu deitzen dena, eta pixka bat, honekin ekarri nahi nuen hipotetikoki eta zalantza esparruan nola pentsatzen duten guraso batzuek, ez? No hacen ninguna extraescolar en euskera, pero siempre que podemos, si hay dos opciones, le apuntamos en euskera. Eskolaz kanpoko jardure bat, saskibaloia, euskeraz egiten du batek. Orduan, ez dakit oso kontzientziatuta dauden guraso hauek ere aukeratzerako orduan aisialdiko edo eskolaz kanpoko ekintzak. Gero, ikerketarekin bukatzeko, UE ikerketa ekarri nahiko nizueke. UE ikerketa da, udalerri euskaldunetako haurrak eta euskera ikerketa. Soziolinguistika klusterrak eta UEMak burutu zutena Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta Euskara Bidearekin. Eta hortan aritu nintzen. Ikerketa honetan hainbat ziren landu nahi genituen gaiak, eta gai horietako bat zen, ea haur horiek eskolaz kanpo ze hizkuntza erabiltzen zituzten, zein zen beraien aisialdia, eta egia da, eskolaz kanpoko ekintza batzuk gaztelaniaz egiten direla. Izan herriko taldean edo elkartean begiraleak ez daukalako euskarazko gaitasunik edo besterik gabe ohiturarik, edo ondoko herrira joaterakoan hor ez delako euskaraz egiten, orduan hori ere kontun hartzeko. Gero, askotan aipatu den gauza bat, ikus-entzunezkoaren kontsumoaren eraginak gaztelaniaren erabilera toki guztietara edatu du, eta jaso genituen testigantza batzuk, kuadrilla batzuetan, oso herri txikietan, italieraz hitz egiten zutela, edo hasi zirela koreerazko aipuak erabiltzen, beraien gustoko marrazki bizunetan hori erabiltzen dutelako, eta hori italiera eta koreerarekin. Pentsa, gaztelania eta ingelesarekin zer gertatzen ari den, orduan horre ere hori kontuan izan behar dugula. Eta lehen aipatu duana, herri ezberdinetako aurrak nahazten direnean, eta UEMako udalerrietan gertatu daiteke ez, gaztelaniak nolako pisua irabazi dezaken udalerri nagusiagora joaterakoan, salbuespenak salbuespen, eta beti gertatzen dena, eta duela gutxi aipatu duana, euskaraz egiteko ohitura erraz aldatu daiteke gaztelaniarako joera duten kideak taldera sartzean. Eta hau izan daiteke ikasgela barruan, izan daiteke saskibaloi taldean, izan daiteke dantza taldean, eta bar. Eta gero hainbat ondorio partekatu nahiko nituzke pixka bat ikerketatik ateratakoak. Diagnostikoari dagokionez, nola heldu haur gazte eta helduen gana, ez delako hain erreza galdetegi bat osatu, eta hasten zera e-mailetik bidaltzera, eta ez dira hain errez jasotzen erantzunak.
Horre beste saiakera batzuk egin behar dira, batzutan iaia atezateko lanketa bat egin behar da, eskoletara joan, pixkat insistitu, batzutan tokatu izan zait ikasleekin batera ikasgelan sartu, ordenagailua ireki eta banan edo pantailan jarrita denon artean biltzea, eta, bueno, helburua bada Euskal Herriko aisialdiaren diagnostiko bat egitea, batzuetan horrelako trabak egon daitezkela. Nola heldu aisialdi hezitzailetara, elkarte eta taldetara, beraien erantzuna jasotzeko, oso jende okupatua gara orokorrean, denok, eta denbora gutxi daukagu, eta galdetegi bat betetzeko batzuetan are gutxiago, orduan hori ere kontutan hartu behar da. Beste erronka bat, hizkuntza praktikak nola aztertu, gauza da, nik zea aitortzen dizudan, eta esan dezaket, bai, nik euskaraz hitz egiten dut, baina gero zer gertatzen da benetan ez, eta hor, informazio asko eskabatzen zaigu, eta komunida praktika horietara iristea, behaketa batekin, eta hori ere oso garrantzitsua da, eta galdera handia nola egin liteke diagnostiko bateratu bat Euskal Herri mailan, edo eskualde mailan, edo udalerri mailan, ez delako hain erresa ez. Eta eskuarteari dagokionez, nola bermatu liteke guztiengana iritsiko den aisialdi bat, hau da, gizarteko partaide guztiengana iritsiko den aisialdi euskalduntzaile bat, nola egin daiteke hori, ikusita ze arrakala agertu daitezken, nola lortu elkarte, klub eta enpresetako arduradunetara eta eragiletara beraiek ere gurera ekartzeko, eta gero nola bultzatu gizarteak aisialdia euskaraz izateko aukera eta premia lortzeko bide horretan. Eta gero bukatzeko, hizkuntza lankidetzako pare bat aipamen, esan bezala asko gustatzen zaite atzerrira joatea bertako gakoak jasotzera, eta justo Josebak esan du azkenengo saria azken aldian beste bat lortu dut, eta horri eskerrak Zelanda Berrira noa Maorien bizi berritze prozesua gertutik ezagutzera, eta ea hortik ere zer ikasi ditekeen, uste dugulako hizkuntza lankidetzan gabiltzanok, garrantzitsua dela indarrak batzea eta elkar inspiratzea, ez? Orduan, Kataluniari dagokionez, ez daukate berariazko diagnostikorik, Pacta Nacional de la Lengua egin zuten, eta 128 proposamen jaso ziren aisialdian lotutakoak. Orain atera dute dokumentu bat, abenduan atera zuten dokumentu bat, katalana gure herrialdeko hizkuntza izenekoa, eta hor, berariaz aipatzen da diagnostiko bat egin beharra dagoela, orduan ez dakit noiz helduko dioten honi, eta gero hainbat proposamen jasotzen dira, ez? Adibidez, gazteek erreferenteak izan ditzaten, kirolaren esparruan, kulturan, sare sozialetan eta bar, ezagunak zaizkigun gako batzuk, ez? Galiziari dagokionez, bertako eragile batzuekin hitz egin nuen, eta denek esan zuten egoera soziolinguistikoa oso kezkagarria dela, aurrei dagokionean ere, bertako hezkuntza sistemak daukan ahalmen desgalegotzailearengatik, eta esaten zuten bertako hezkuntza sistemak aur galegoak erdal hiztun bilakatzen zituela, baina azkenengo xuntaren dokumentuetan agertzen da baita Kataluniaren harira agertu diren behar horiek, ez? Eta gero, ekimen soilak agertzen dira galizieraren sustapenean, eskolaz kanpoko ekintzetan adibidez, eta bi adibide jarriko ditut, baina esan didatenagatik askoz gehiago ez daude, Sementeren futbol gaeliko taldeak, eta Itaka eta Sete Portas Altair elkarte galegistek osatzen dutenak. Bestela, pixka bat, aisialdiaren funtzionamendua da, udalerriko egoera soziolinguistikoaren arabera eskaintzen da galiziera edo gaztelania, eta gero aurre eta gazteek gaztelania erabiltzen dute geroz eta gehiago. Galesi dagokionean, orain ari dira galesera gazten artean bultzatzeko plan berria adosten, eskolei bideratutako planetan jartzen da harreta, Bingenek aipatzen zuen hizkuntza proiektuen arira, hor txertatu nahi dituzte beraien aisialdiko ekintzak, eskualdetako kontseiluekin lan egiteko beharra azpimarratzen da, eta pixka bat eskualdetako eragileak identifikatu elkarlanean jarri eta hor planak osatzekoa. Eta gero, zegoen txosten bat Local Action izenekoa,
eta beraiek aipatzen zuten funtsezkoa zela eskualdeka funtzionatzea, eta horretarako proposatzen zuten diagnostikoa egiteko horrelako txantilloi bat, eta orduan badago jarraibide bat ez, nola egin aisialdian galeserak daukan egoera aztertzeko. Eta Irlandari dagokionez, Irlandar galikoari dagokionez, osatu zuten 20 urteko estrategia Irlandar gaelera bultzatzeko, 2030an amaitzen dena, berriro ere parrafoak esanez garrantzitsua dela, eta gero gaelera sustatzerako orduan, gehiago aipatzen da gurari bat bezala, eta zerbait gertatzen bada, da gaeltaktetan garatzen diren proiektu zehatzak. Gaeltaktak dira, pixka bat, UEMA izan daitekena, eta bertan lege babes berezia dutena. Eta ja bukatzeko, ondorioak partekatuko ditu labur-labur, ja, hasi dira esaten bukatu behar duela, diagnostikoaren oinarriak eta berezitasunak aipatu ditut, eta orduan, diagnostiko bat egin nahi badugu, kontutan hartu behar dugula hori, ez dela galetegi bat prestatu eta bidaltzea, arrakala batzuk identifikatu behar direla, eta horren arabera osatu beharko genukela gure eskaintza, egin den bidearen aitortza eta garrantzia inoiz ez hazteko, pixka bat guk ere argi izan dezagun nondik abiatzen garen eta non gauden, eta beti bezala epe ertain luzea bilatu gure baliabideen kudeaketan, gure espektatiben kudeaketan, eta konfiantzarekin gauzak horrela lortzen direla. Eta besterik gabe, euskaratik euskarazerako bidean, hezkuntza euskaraz bada, aisialdiak ere euskaraz izen behar du nahi eta nahi ez, zein aisialdi mota ordea, berriro arrakala horietara itzuliz, eskolak duen erronka hiztun aktibo horiek garatzerako orduan, baita hiztun liderrak ere, eta bukatzeko azpiegiturak, baliabideak, pertsonak, elkarteak zaintzearen garrantzia. Eta hori da, eskerrik asko zuen pazientziarengatik, espero dut baliagarria iruditu zena gaur partekatutako gakoak, eta ezer komentatu nahi baduzue, gustu handiz. Manez ego, ontxalo zaparra da eder bat. Beñat garai hori, eskara unit, zure hitzaldiagatik, zure ekarpen guztiengatik. Eta berak aipatu gizan, eta hasieran aipatu dugun gizan, nahi duzuenok, plazer baduzue, eskua altxatzea bertzerik ez duzue, mikrofono bat hurbilduko dizuegu, eta galderak egin ahal izateko Beñati, eta hor, pantailaz bertzale zaudetenok, zuek ere baduzu aukera, YouTubeko txatean bota zuen galdera, eta nik hemen mobila prest daukat, eta llegatuko zait, eta eginen diot nire honek galdera Beñati. Hortaz, momentua da, nahi duzuenok, libre zarete galderak egin ahal izateko. Hortxe lehenbizikoa, hurbilduko dizuegu. Nire honekin bar nizun bertzela galdera, ja nintzen pentsatzen zer galdetu zuri, giroa berotzeko, baina, animatu da baton bat, eta horrasiko gara. Egunon? Egunon. Mil esker zure aurkezpen argiaren dako. Galdera, justu kuriositatez, aipatu duzu iga, lehen, eta hainbeste hiztun eta hainbeste hizkuntz komunitateren artean, nire galdera sinplazen, nola kudeatzen duzue hori guzia elkar ulertze eta hori zen galdera sinplea. 2018ko ekitaldian adibidez, ematen zitzaien txarteltxo bat, eta txartelan jartzen zen ze hizkuntza hitz egiten zituen bakoitzak, eta zeintzuk ulertzen zituzten. Eta orduan, osatzen zen taldearen arabera, modu naturalean, hizkuntza batean edo bitan edo hirutan hitz egiten zen, eta orduan gertatu ziteken talde batek katalanez hitz egitea, gero beste batek sardinieraz erantzutea, eta beste batek gaztelaniaz, eta beste talde batean gaeleraz hitz egitea, bretoieraz erantzutea, eta ingelesez ere parte hartzea. Orduan horrelako oso gauza malguak eta sortzen ziren, eta pixka bat baztertzeko hizkuntza bat aukeratu behar izatearen derrigortasun hori, ez? Izan daitekeela zerbait oso malgua, oso bizia, eta egoeraren arabera suertatzen doan zerbait, ez? Eta alden heinean hizkuntza nagusiak baztertzen, ez? Bertzerik, norbaitek badu, galdetzekorik?
momentu tentsoa den hau, denak isiri nor gatxatuko. Nik nire honek, hasieran Euskara Abentura aipatu duzu, eta pixkat personalizatzeko lizentzia hartuko dut bainat, Euskal Telebistako kazetaria naiz ni, Euskara Abenturakoekin egin genuen, hainbat elkarlan, gure saioan, Bibazue saioan, eta izan nuen, bertatik bertara ezagutzeko aukera zer egiten denan, nola, eta udaltopen gaur eta bihar hariko garen gai horri, gai potolo horri helduta ez, nola ailegatu gazteen gana, euskaratik euskaraz, izugarri adibide eta eredu ederra iduritu zitzaidan ez, nola dibertsiotik eta jolasetik eta abenturatik sortu daiteken alako ekimen eder bat euskaraz ez. Olako ekimen batek ze pista ematen digu, ze balori dauka, behar bada bertze gisa horretako ekimen batzuk ere sortu ahal izateko eta ailegatzeko gaztetxoen gana euskaratik eta euskaraz batez ere. Lehenengo urtetatik hasi ginen ikusten, euskararekin lotura nahiko urria zeukaten gazteek, hilabete pasa ondoren, euskaraz murgilduta nolako bizipen aldaketa izate zituzten, ez? Eta nola bizizuten euskara nahiko modu akademikoan, eta horren ostean, nola aldatzen zuten guztiz beraien jarrera, eta batean beraien nortasuna ere aldatzen zuten, ez? Eta hori, esan bezala, lehenengo urtean, nahiko enfokatuta geneukala euskararen txip hori, ez? Eta urteetan aldatuz joan garen ez programazioa eta bizipen horiek euskaraz izatea lehentasun bezala finkatu dugunez, gazte horiek euskararekin izan dituzten esperientziak, sentimenduak askoz indartsuagoak izan dira, eta nik uste dut askorentzat dela agian, ez lehenengo momentu, baina inflexio puntu bat esateko, gure hizkuntzan izugarri gozatu daiteke, ez? Eta izugarri gozatzen dugun momentuan bihurtzen da baita nire hizkuntza eta nire indarrak, nire borondatea horretan jartzeko hizkuntza, ez? Eta uste dut hori izan daitekela gako bat beste ekintza batzutera edatzeko, ez? Ona. Zagit, hirugarrenik badagoen norbait? Edo bere horretan utziko dugu, horren momentua, agarren batek eskua altxatu nahiko balu. Hola utziko dugu orduan. Eman dezagun esku zarta fuerte bat, Beñat Garai hori, eskerra unitz, Beñat gurekin izateagatik eta zure ekarpen guztiengatik. Eta jarrai dezagun, antzinera, azkeneko jardunaldietan, udalto bere arrastoa uzten ari da, gidalerroak, lege proiektuei ekarpenak, eta aurten, eskola orduz kanpoko jardueren hizkuntza egoera monitorizatzeko tresna sortzeko ahaleginean ari gara. Udalerrietan, 16 urtetik behitiko gazteei eskainitako eskolaz kanpoko jardueretan, euskarak duen lekua diagnostikatzeko bitartekoa izanen den adierazle sistema sortzea da xedea, helburua. Udalerri guztietako egoera modu paretsuan edo konparagarrian irakurtzeko aukera emanen digun adierazle sistema. Talde lana ere gaur horretara bideratuko dugu, orain artekoa zuen ekarpenekin aberasteko. Orain arte egindakoaren berri emateko, Udaltop batzordeko Iñaki Arruti eta tresna sortzen ari den Emuneko Eider Gurrutxaga dauzkagu. Arditzagun txalo zaparrada batekin. Ongi etorri, bikote. Eta zuena baitza. No. Bueno, egunon. Ponentzia Eiderrek behar du, baina eskatu ziguten Udaltopeko batzordean gabiltzanok kokapena egiteko gaiarena, zertara zetorren hau eta lehen garbinek ere azaldu du. 2 urte hauetako lotura nola eta zerreitik egiten nahi ginen. Eta hortara hoxe egingo dizuet nik kokapena eta pixkat helburua zehaztu. Eta gero Eiderrek azalduko diogia prestatzen hasi gean tresna horren nola ditzei jozue bat 0 bertsio, ez da? Bueno, kokapena iazkoa eta eskar lehengo urtekoaren
nola bat oinarria izan zen, bagoazen hitz egitea jauzi bat emateko ia planteamentu aldetikan ze oinarri teoriko dazkagun, ponentzi mordo bat egon zian, baina, bueno, bazian bi eremuiek, ez? Bat azan zer egin behar dugu hobeto eskolan, goatzen mazate Iñaki Biain eta Joseba Ibarretxe bilizian, gai horren inguruan, eta gero batez ere, udaltopen kontestuan, zer egin behar dugu hobeto eskolaz kanpo, ez? Niko jartzun bat entzuten, burua, eta argiak, bueno, orduan eskolaz kanpo batez ere gure lan hildo bezala, ezta? Aipatu zen idea nagusia izan zen, azkenean eskolak bakarrik ezin du horren barruan ekosistema bat behartzula, sozializatzea deitu geni ezaioke, hitzak diferenteak erabiltzeitu, eta igual badakau terminologia aldetik ere zehaztasun beharra, baina azkenean zen sozializatze prozesu horretan eskola bakarri balima zen, eta hemen burusoil eta dinosaurio desente ikuste dituten ez, goatzen mazate Mikel Zalbiden garaitik eskola iztun bila liburu egin zutenetik uste 81 zala, anatatze zan ez, gelan 8 urteko ume batek pasatzen dituen orduen pixua euneko 14-15 ingurukoa zala bere urte osoko esna orduekiko. Eskolak bakarrik ezin du kuantifikatzen desunean laguntzen du ikusten. Orduan ekosistema behar dugu, ingurune euskaldunetan edo familia euskalduna daudenean ekosistema hori badago, neurri batian, baina ekosistema hori maila lokalean gauzatzen hasterakoan, eskolorruz kanpoko jarduerak dia urrenkeraz lehendabizi heldu beharreko eremua, ezta? Lehena aipatu da, batez ere zan, ez dakit, seguruenik ikastola sortzen ibilitzianak esango zuten, ez? Ikastola sortu bezain pronto hasi zian Euskal Udalekoak antolatzen, ez? Zuetako batzuk juntzinaten, gu bezea, nola zian, Beire, Abaigar, Antzin, ez? Gauza behar zan. Baina guazen euskeratik, ez? Guazen eskolaz gain, ikastolaz gain, eremu bat eskaintzea, ez da, isialdian. Baina, bueno, urte guzti hauetako lanen ondorioz, egoera diferentea da, ez da? Bereziki esaten eginean bezala, EAN, eta esango nuke Nafarroko iparraldean ere bai, ez? Eta horrek ekarri diguna da, hurrengo pausua, ez? Bi egoera desberdin badaude gai honi abordatzerako eran, beste gai askori bezala, ez da? Eta da, zonalde horietan ezagutza orokortuta dakau 16 urte zazpikoen artean. Nabardurak dakizkigun eta ez dakizkigun guztiak, baina ezagutza orokortua dago, orduan, inkomunikazio egoerarik eman gabe, eremu hori berriro ere nahi dugun bezala deitu arnazgune, deitu arigune, deitu geniezaioke ereduko eskolorruz kanpoko eremua bihurtzeko kondiziotan gaude jasotzailearen aldetik. Eta bestea da, hori ez dagoenean, ez da? Orduan jarri beharko dugu udalekoekin, euskeratik dana alako egitasmoak prestatzen. Hori izan zen pixka bat, ondorio nagusitako bat, gero dazkagu gris guztiak, baina bi egoera horiek bai dia kualitatiboki desberdinak. Eta edozein kasutan, eta denei, argi ukitzarren, inolako kezka soziolinguistikorik ez izateko, aur eta gaztetxo guzti horiek ahal dute hori euskeraz jaso, bat eman zio, baina eredukoak ere ulertzen du, eta beraz ahal du jaso, eta gainak komeni zaio. Beraz, egiten nahi gana ona danaren inolako dudari gabe, ezta? Bueno, hori izan zen asko laburtuta, baina jasota dakazue justu guk produktuak deitzen genion, ez? Hasi ginean udaltop, elkarre gune bezala sortzen, informazio truke bezala, eta azken urtetan, azkenean egitasmoak edo nolabate ekoizten ditugu hainbat gauza, eta lehen urtean nik uste nabarmentzekoak bi izan ziala, ez? Bata izan zen, oain esandakoarekin lotuta, oinarri orokor hauek eta esku hartzeko gidalerro bezala plantatu genuen dokumentua, eta bigarrena jauzi hori ere, bereziki, hemenatea da, hezkuntza lege berriaren prestaketarekin batea,
egin genuen proposamen bat, eta bidali izan legebiltzarrea, izena naiz goatzen ondo, baina arautu daiteke edota komeni da, 16 urte zazpiko eskoleguz kanpoko jarduerak, eta baiezkotan nola. Eta intzan horren azterketa bat, eta proposamen bat, eta horrek heldulekua balu hezkuntza legean, nik uste jauzia emateko kondizioak hobetu ingo litzaizkigukela. Horiek da pixkat iazkoan eta helburura paseaz, aurtengoaren helburura paseaz, iazko hainbat dokumentu behidatuta, bateatzen zian olako zea batzuk, aipamen batzuk, adibidez gidalerro horretan, aipatzen zen esku hartze integrala egiteko, lehenik eta behin ezinbestekoa da jakitea zein hizkuntzetan egiten diren eskolaz kanpoko jarduerak. Hau da, garrantzitsua da errealitate hori diagnostikatzea, esku hartzea egoki planifikatzeko. Hori gidalerrotan zeon jasoa. Edurne Otamendik eta Raquel Romerok egindako ponentzian, behar ditugun tresnak izenburuaren zati bazun hartan, aipatzen zen. Etengabe hobetzea eta egokitzea ahalbidetuko duen, diagnostiko, ebaluazio eta ikerketa tresnaz baliatuko den eredua, eraldaketa helburu izango duena. Hoire jasotzen zen. Eta presatu gendun beste ponentzi hortan, arautu daitek edo komeni da hortan, azkenean ez da izen izango du, baina udal hezkuntza kontseilua, edo hezkuntza maila, edo danalako organo hori, hezkuntza lege berrian etorriko danari erreferentzia ginez, jartzezun, arduratuko da udalerriko eskoleguz kanpoko jarduera guztien hizkuntzazko egoeraren diagnosia egiteaz, dagozkion adierazleak finkatzeaz, eta artikulu honetan zehaztutako helburura iritsi bitarteko bidea gauzatzen dela bermatzeaz. Orduan, gu geuk sortutako 3 dokumentu horietan eginan eskatzen, eginan eskatzen bidea arakatzeko, eta, era praktikoago batean ere esan liteke behar hau ez. Ez da egiten hemen dagoen, ez dago, baina ni Durangoko euskera teknikania balima naiz, eta alkatea galdetzen maite eskoleguz kanpoko jarduera Durangon, nola dazkau? Ze esate jot? Esate jot tresna bat beharko nukela hori jakiteko, ez da? Zerango jot, denetatik do. Denetatik ez. Badakizkigu gure herriko eskoleguz kanpoko jarduera guztia zeintzuk dian? Durangokoak edo beste edozein, eta taldeak zeintzuk dian, eta hezitzaileak zeintzuk dian, eta etxetik hasita udaletxeak antolatzen ditunak badakizkigu zeintzuk dian, eta ikastetxeek antolatzen dituztenak, eta elkartek antolatzen dituztenak, eta nolakoak dian, batzu dira jakin zeintzuk, baina nolakoak dira hizkuntza alorrean, badakite hezitzaile, denetik do, denetik do, zenbatek dakite, zenbatek ez dakite, erabiltzen dan, ez dan, eta batez ere, eta bilar, edo atzo, konparatiboki, aurreragoa, zertan, pixka galdera konkretu hauetatik, atea zen idea hori, ez? Guazen tresna bat sortzea, edo tresna bat sortzeko alegina egitea, planteatu genuen udaltopeko batzordean, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundien eta hizkuntza politikako sailburuordetzaren artean, pentsatu genduna zen, proba egitea, aber tresna bat, egin ote genezaken, galdera hauei erantzuten lagunduko ligukena. Evidentemente, muga ditu, tresna horrek, denok talde lanean jartzezatena eta hau galdetuko bagenu, muga ditu, adibidez, datuak aitortuak izango dira, ez dira behatuak izango. Baina behatzeko sistemak arakatzen ere egia ez da. Hizkuntza ezaugarri batzutaz galdetuko dugu, ikusiko zue, nagusiki hezitzaileak nola egiten die haur eta gaztei. Baina galdetu genezake eta haur eta gazte hezitzaileei, eta umen artean, eta bestua joan, eta izango dira gauza batzuk bakarrik ez. Ez du balioko esku hartzeko, alegia esku hartzea laguntzeko baina ez da esku hartzerako tresna bat, da diagnostikorako tresna bat, xehetasun gehiago jaso ahal izango genituzke, baina iruditzen zaigu gero azalduko da sinpletasuna izango dela ezaugarrietako bat, baina nik uste beste tresna batzuekin osagarri izan litekeela, ezta?
Gero ikusiko dugu bideo batean, nola baita ere eskolor bereziki kirolarloan egindaren esperientzia bat kirol entrenamentu eta partidetako hizkuntza erabilera neurtzeko, eta orduan tresna desberdinen kombinazio batek igual eman diezaguke egoera kontrolatuagoa eramateko tresnak. Eta hoxe da kontestua, eta orduan ingen duna zen, esan duten erakundeon artean, emuni eskatu, tresna baten proposamena egintze zen, baina azalduko izue iderrek, pixka bat denon artean elaboratuko duen prozesu baten ondorioz, eta ez hasieratik bat egin eta hu izango da, eta ia erabilgarria. Eta hortikan hasiko naiz. Gaina islaroeko esan dut eta nik papel da guzti egon naiz ez galtzeko edo segure goteko. Iñakik esan du nahi segida ematen, kokatu nahi dugu hasieratik proiektu hau eta hasi aurretikan diagnostiko tresna honek ze jasoko duna azaltzen, uste dugu garrantzitsua dela kokatzea, proiektu honek helburu dula 2023-2024 ikasturte hasierarako udal guztietara iritsiko den diagnostiko tresna bat osatzea. Helburu hori jarrita epetan, ze plaza egokiagoa, maiatzan 11 eta 12an, hemen elkarteko sinazten euskerak teknikari guzti hoiekin tresna hau sortzea. Orduan, gaur dakarkiguna da, martxotik maiatzera bitartean, Iñakik aipatutako taldera horrek sortu duen lehenengo bertsioa erakustera gatoz, baina gaurko helburua da nola ez, ekarpenak jaso eta horrekin bigarren eredu bat edo bigarren bertsio bat sortzea. Prozesu honetan, hirugarren fase batean kokatzen da, bigarren bertsio hori 4-5 udalerrietan probatu egingo degula. Eta proba horrek ekartzen dizkigun ekarpenekin, sortuko degula behin betikoa edo behintzat, 23-24 ikasturterako udalerrien eskura egongo da diagnostiko tresnari. Orduan, esan nahi duguna da, gaur dakarkiguna proposamen bat dela, eta prozesuaren hasieran kokatzen degula, beraz, zuet danokin sortu nahi dugun tresnaz hitz egiten ari gala. Eta orduan, zer da tresna hau? Gure lehendabiziko ariketa ere izan zen, tresna honek jaso beharreko informazioa zein zen pentsatzen hasi aurretik akotatzea edo marko bat definitzea. Alegia, danok hasiko baginak pentsatzen, 16 urte azpiko udal batek 16 urte berako aisialdi antolatuaren diagnostikoa egiteko kontuan hartu behar dituen informazioa zein dan, horrek eduki ditzaken matizak, ezaugarriak, hamaika dira, milaka eduki ditzake orduan. Lehendabiziko ariketa izan zen, hitzez ezaugarritzea zen muga jarriko genizkion diagnostiko tresnarroi. Eta nahi ditugu azpimarratu, gaurko zueken ibiliko zazten talde ariketetan ere, guretzako perspektiba dela lana ezaugarri hauetatik lana egitea. Alegia, itzatea tresna bat sinplea izango dana, alderagarria izango dana udalerri guztien artean, edo alderatzeko aukera emango diguna. Horrek esan nahi du estandarra izango dela, emango digun informazioak argia izan behar dula, eta jasoko duen informazioak ere argia izan behar dula, eta koherentea eta malgoa. Eta zer da diagnostiko tresna honek jasoko dituen edo zeintzuk dira datu horiek. Aipatu oinarri taldea izango dela informazioa jasotzeko oinarria. Eta informazio motak 3 banatuko diala. Hori da proposamena, ea gaur ze ikusten dezuen. Batetik egongo da taldearen identifikazio bat, alegia identifikatu beharko da herri horretan, hiri horretan edo esparru horretan, lurralde horretan, ea aisialdi antolatuan zenbat talde ditugun. Orduan, identifikaziorako beharko genuke zein dan erakundea, taldea kodifikatu beharko deu, talde horretako begiraleak zeintzuk dian, eta beraien adina. Gutxo gora bera. Enaiz hartuko, jasoko dugun informazio guztia aipatzea, gero hori taldetan ikusiko ezolako zehazki zeintzuk dian jasoko ditugun informazio iturri guztiak. Baina, lehendabiziko multzo bat izango da identifikazioarena. Entitate bakoitzak bere taldea identifikatu egin beharko du. Gero, gure
tresnan proposatzen dugun informazio iturri nagusia bi adierazle izango dira. Begiralearen ezagutza eta erabilera. Hau da, begiralearen ezagutza, ea begirale hori, jarduera hori talde horrei emateko gaidan, euskaraz, eta bestea, ea begirale horrek jarduera horretan talde horri euskaraz zenbat egiten dio. Eta lehen etxiko dugu, bi datu hauek aitortuak izatea eta begiraleak beharak emandako datuak izatea. Eta gero, badago beste informazio osagarri bat, hizkuntzarekin aurrera begirako eskuartze posible bati begira jarriko bagina, ziurrenik hizkuntzaren bizi berritzerako eskuartze horretan baliogarriak zaizkigunak. Gurutzatuko genituzke begiralearen edo hezitzailearen generoa, taldearena, taldearen adina, ea hezitzaile horrek entitate horretan duen lan harremana, ea voluntarioa dan, ez dan, eta holako informazio osagarri bat. Orduan, jasoko ditugun informazioak, 3 multzo horietan edo banatuko genituzke. Eta zeintzuk dira tresna honek emango lituzken emaitzak? Hauek ere gero, taldetan ikusiko dituzue zehazki zeintzuk dira, baina batez ere, guretzat, 2 motetan edo banatu daitezke. Diagnostiko tresnak betez gero, udal horrek batetik edukiko lituzke herriko datu kuantitatibo orokorrak. Alegia, herri horretako zenbat entitate ditugun aixialde antolatzen, zenbat talde dauden, zenbat begirale ditugun lanean, zenbat begiralek dakiten euskaraz, zenbat begiralek egiten duten euskaraz, pixkat, euneko orokorrak edo mapa, guk esaten dugu, diagnostiko tresna honek emango digun argazki horretarako datu kuantitatibo batzuk jasoko genituzke. Eta gero esateko genuen baita ere, zerrenda itxurako informazio aletuago bat ere emango digula. Alegia, jakingo dugu, herri horretako zenbat begirale diran euskaraz jarduera emateko gai, zenbatek ematen duten, horietatik, pixkatkoaz desglosatzen, horietatik zenbat diran emakumezkoak edo zenbat gizonezkoak, ea talde horretan eragina duen hartzailea edo gazte edo aurroiek hoien generoa zein dan, ea adinaren arabera entitate berdinean hizkuntzaren erabilera aldatzen dan, ea talde horretan begiralea edo hezitzailea voluntarioa izan edo ez horrek eragina duen, eta pixkat goaz zerrenda edo informazio aletuago hori eskuratzen. Baina esan bezala, informazio iturri nagusia, naiz eta gero diagnostiko tresna honek informazio gehiago emango digun, eta hori ikusiko ez dute, baina guretzat zentralak dian eta danoi emango lizkiguken datuak izango liazke, herri horretan zenbat talde ditugun, niskinako 40, hau da bete dugu adibide bat, eta adibideko emaitzak ekarritugu, gero ikusiko ez zuenak. Eta emaitza nagusiak hauek izango lirateke. Herri horretan zenbat talde ditugun aixialdean 16 urte arte, zenbat begirale, ikasle horiek zenbat ordu pasatzen dituzten jarduera horretan, jardueraren guztizko horretatik hezitzaileen euneko zenbata dan gai jarduera euskaraz emateko, eta gai diren horietatik zenbatek ematen duten jarduera hori euskaraz. Eta gero, ponderazio bat edo, inak esatezuna ez, beraien eguneko ordu horietatik jarduera euskaraz ume horiek behien egunerokoan zenbat igarotzen duten. Eta nola bideratu. Badakigu, udalerri bakoitza mundu bat dela eta bakoitzaren funtzionatzeko prozesuak edo dinamikak oso desberdinak izan daitezkela eta badirela. Baina, badakarkigu, olako proposamen bat, hau ere zalantzan jarriko duguna taldeetan, informazioaren ustiaketa edo, nola kudeatu beharko genuken informazioa hau dana jasotzea eta erabiltzea. Ordan guk bai ikusten dugu, udalerri horretako edo udal horretako euskara teknikariak izan behar duela diagnostiko tresna honen arduraduna eta gainera tresna honek arduradun bat izan, eduki egin behar duela. Euskara teknikaria ez dagoen kasuetan udalak izendatu beharko duela beste arduradunen bat, beste arloren batekoa. Eta gero baita ere ikusten dugu, dimentsioaren arabera, batez ere handitzen goazen udala edo herri jabea, koordinazio organo bat ere segun nun beharrezkoa izango dela. Eta hau batez ere euskara teknikaren lana erraisteko. Alegia,
udal batean aisialdiko entitatekin harremana hainbat esparrutatik dago bideratuta. Eta komunikazio kanaloik askotan gaina aspalditik finkatuta daude eta hau ere horietatik bideratzea da proposamena. Alegia, hezkuntzako teknikariak, kirola, kultura, parte hartzea, dana dalakoa, bai? Baina bai behintzat, euskara teknikariaren gain horrenbesteko pixua jarri beharrean, pixkat uste deu, udalaren baitan ere koordinatzeko tresna bat izan beharko dula. Eta berdinak gertatzen da entitateko arduradunetan. Alegia, 2023ko udazkenean, udalera diagnostiko tresna iristen danean, eta behin, herriko koordinazio organo horrek, edo euskara teknikaria arduraduran horrek, herriko entitateen zerrenda bat egiten dunean, bidalien behartzaile herriko entitate horietara, izan telematikoki, izan online edo izan papereko formatuan, bitara ingo genuke. Eta gero entitateko arduradun batek jaso egingo du. Proposamena da ere, entitatearen tamainaren arabera, entitate horretan arduradun batek bete beharko dula. Zergatik, horretik ikusi dugun taula hontan, taldea oinarri hartuta, norbaitek entitate horren ikuspegi orokorra duenak bete beharko duelako. Naiz eta lehen esten dugun ezagutza eta erabileraren datuak aitortuak izatea ezitzailearenak. Behin hori iritsita, entitateak datu hauek bete beharko lituzke, izan Excela bidaliko diogun Excelaren bitartez, edo izan Excela edo kalkulu horri alegia. Eta edo izan paperean, zegoen dikan ere badakigu, papeleko formatua ere beharrezko izango dela hainbat kasutan. Eta horiek jasotzeko, euskara teknikariak, arduradunak edo koordinazio organo horretan dauden pertsona horiek jasoko lituzke eta diagnostiko tresna betetzea izango litzake. Momentu honetan ez dago modu automatikoa horik, baina balizko garapenetan bai aurre ikusten da bai izan datu base bat edo modu automatikoagoak datu hauek jasotzeko. Eta gero bai aurre ikusten dugu ere tresnaren erabilerarako bai patutako adierazle horien definizioak ere guztiok modu berdinan ulertzeko ere, gidalerroak bai tresnaren ustiapena egingo dezuen ontzako, eta baita ere tresnan datuak beteko dituzten horientzako ere egongo diala. Eta bukatzeko, bai azpimarratu hasiera fase batean gaudela eta gaur nahi degula zuei aurkeztu diagnostiko tresna honetan jasoko dugun informazio hori bera zein da, horri egiteko dituzuen ekarpenak jaso, proposatzen dugun prozesu informazioa jaso eta usteatzeko prozesu horretan ere izan ditzakezuen ekarpenak jaso nahi ditugu, eta horrekin sortuko dugula bigarren bertsioa. Beraz, gaurko helburua da, guk ekarritako zirriborre honi ekarpenak egitea. Bai, hemen zaude estenontzat eta baita etxetik streaming bidez jarraitzen ari estenontzako ere bai. Eta bai azpimarratu nahi dugu, talde lanerako perspektiba bai proposatzen dizuegula hasiera batean aipatutako premisa horietatik egitea. Hau da, kontziente gea, zuetako askok, zuen udalerrietan ziurrenik guk dakarkigun tresna oso sinplea izango dela zuentzat, zuetako askok hontan lan indezuelako urte askotan. Eta ziurrenik tresna garatuago batzuk ere erabili dituzuela edo metodologia garatuago batzuk. Baina, hasieran aipatutako premisa horietan oinarrituta berriro, ikuspegi orokorra lortzeko eta denoi udalerri guztietako datuak alderagarriak izateko eta zerbait estandarra sortzeko, proposatu nahi dizuegu bakoitzak zuen errealidadetik, pixkat estandarizazioare begira ziekarpen egiteko dazkazuen, hortik egitea gaurko talde ariketa. Eta bai, nekin azkeneko beste ohar bat ere baneko esateko, badakigu ere diagnostiko tresna hau guztiontzako, hasiera batean igual beldurra edo bertigo pixkat eman dezakela, baina kontzienteak ere zuetako askorentzat izan daitekela informazioaren lagin bat jasotzeko aukera bat. Alegia, udal batek erabaki dezakela adibidez, udalak eskaintzen duen aisialdiaren diagnostikoan geratzea bakarrik. Emango dula informazio partziala jasotzeko aukera ere. Eta bukatzeko bai, kontziente gehala ere,
honek balizko garapena ekarri dezakela, informazio askoz gehiago jaso dezakegula, baina zentratu behar gala momentuz sinpletasun horretan, eta hori dela gaurko proposamena. Eta oain bukatzeko, Iñakik leheno esan du, tresna honek osagarri izan nahi dula ere, jada egiten ari dian bestelako proiektu eta dinamikekin. Eta horregatik, dakarkigu gaurkoan, Gipuzkoako Foru Aldundiak sustatutako eta soziolinguistika klusterrak bideratutako eskolaz kanpoko kirolean, kiroleko proiektu baten laburpen bideo bat. Eta hau bada adibidez, behaketan oinarritutako proiektu bat, guk osagarria ikusten duguna horrelako diagnostiko tresna batekin. Kezka batetik abiatu ginen, egokia ote zen eskola kirolean euskarak zeukan presentzia, eta horretarako udalekin egitasmoaren barruan proiektu elkartu bat sortu zen, ohiko izaten den bezala, gai bat hartu, horren inguruan sakontzarik eta bat egin, gero praktikara eraman alizateko. Helburua bikoitza zen, batetik nahi genuen tresna egoki bat izatea, kirol neurketak egiteko, eta metodologia edo jarraibide zehatza. Eta bestetik, helburu nagusia zen, argazkirik alik eta errealena atara izatea, gero beharrezkoa balitz, horren inguruko esku hartzeak diseinatzeko, edo eskola kirolaren inguruan euskaren erabilera areagotzeko, neurri zehatzak identifikatzeko eta proposatzeko. Hasieran planteamendua irekiago izan zen eta udalerri gehiago parte hartu zuten, azkenen neurketa egin zen 5 udalerritan. Legazpin, Urretxu Zumarragan, Azkoitin, Orion eta Zarautzen. 2022ko udazkenetik urtarrilera, udalerri horietan egin ziren 3 entrenamendu eta partida baten neurketak. 2023ko urtarrilera egin genituen aipatutako neurketa horiek. Hizkuntzen erabileraren kale neurketak egin dira LH4ko aurren entrenamendu eta partidetan. 29 talde neurtu dira, guztira 6.500-etik gora elkarrizketa jaso dira. Horrek esan nahi du, datu sendoak, estatistikoki sendoak ditugula. Erabili dugun metodologia, kale erabileraren neurketaren metodologia da funtsean, oinarria hori da, baina egin ditugu moldaketa batzuk. Kirol jarduerek badituzte ezaugarri batzuk, talde txikiak dira, gune mugatuak, itxiak, neurketak egiten ere, hain zuzen, ibili dira kale neurketan eskarmentua duten gazteak. 5 udalerrietako talde guztiak hartuta, bataz besteko erabilera 84 ingurukoa da. Esan nahi du, 10 lagunetik 8 euskaraz ari da, kirol jardueretan. Erabilera daturik altuena Zarautzen 80% da, bataz beste, eta baxuena 77 Urretxu Zumarragan. Parte hartzailei dagokienez 5 multzo egin dira. Eta erabilera orokorrak hartuta urrenkera hau izango litzateke. Erabilera altuena entrenatzaileen artean behatu dugu, ondoren entrenatzen ari diren aurren artean, jokozainak 3. nolabait multzoan, baina partidetan besterik neurtu ez direnez, elkarrizketa gutxi ditugu, beraz datu ez da oso sendoa. Ondoren, 4. postuan edo izango genuke ikusleen aurren erabilera eta azkenik ikusle helduena. Azpimarragarria da, herri guztietan eta parte hartzaile guztietan orohar, emakumezkoek edo neskek, gizonezkoek baino gehiago hitz egiten dutela euskeraz, eta batez ere alde handiena dago aurren artean. Hori orohar ikusten ari gera azken neurketetan. Balorazioari dagokionez, askotan intuizioz aritzen gera. Orduan neurketak eta ikerketa egitea garrantzitsua da benetan jakiteko zein den egoera, ez? Aipatuko nuke garrantzia dula parte hartzaileen artean entrenatzailek izatea erabilera altuena dutenak, hori garrantzitsua da nolabait gazte aurrauentzako erreferenteak beraie direlako. Guretzat beti izan da oso importantea euskararen erabilera zaintzea kiroletan. Gure ustez hala hil izan dugu beti, baina ustetik errealitatera badago pausu bat eta uste horri datuak jarri nahi genizkion
Bueno, valorazioa alde batetik egindako lanarena oso positiboa da, ze iritzi zaigu erabilitako metodologia eta erabilitako tresnak oso egokiak izan direla eta jarraipen estua egin zaiela eta emaitzekin ere oso pozik gaude. Ze bataz besteko erabilera 80%koa izan da eta guretzat hori oso datu pozgarria da. Azterketa hain zehatza izateak ematen digu aukera taldez taldekako datuak ezagutzeko. Badakigu nun dauzkagun hobetzekoak, zer hobetu behar dugun aztertuko dugu ikastetxekin batea, eta hor neurriak hartzeko proposamenak eta egingo ditugu elkarrekin. Eta hau esan da, datozen urtetan, pentsatzen dugu 18 urtetik berako Kirol Federatuaren neurketa bat egitea ere oso egokia izango litzatekela. Ze Zarautzen oso lotuta ikusten dugu kirola euskararekin. Eta iruditzen zaigu badala zaintzeko eta kontuan hartzeko esparru berezi bat. Tira, oso ezaugarri soziolingüistiko desberdinetako herriak neurtu ditugu eta beraz emaitzak tentuz aztertzekoak dira, baina orokorrean esango dugu oso emaitza onak izan diala. Herri ia guztietan atera diantatuak izan dira herri hortako kaleko erabilera baino altuagoak. Eta horrek eman gaitu pentsatzera interbentzio eskuartze globalik ez dugula behar alorrontan, ze ikusten dugu guk baitugula landu beharreko beste alor batzuk importanteagoak. Orain dela 10 bat urte bageneukan kezka, gure kirol entrenatzaileek eta askotan joera zutela gaztelaniaz egiteko, gaztelaniaz bideratzeko bai entrenamenduak eta bai partidak. Oso pozgarria izan da, konstatatu alizatea datutan, benetan aldaketa hori gertatu dela. Aurrekin, eta horrek erakostu da, zerbait ondo egin dela. Tresna informatiko bat testatu izan dugu, egoera errealean, neurketak izan ditugu, eta irutzegu balioan jartzeko dela baita ere, horrek tresna hori gero erabili izango dugula beste hainbat alorretan. Eskola kirolaz aparte, kirolean, eskola orduaz aparte egiten den kirolean eta erabiltzeko modukoa da, eta baita beste zenbait jardueratan ere. Iñaki Arruti eta Aider Gurrutxaga udalto batzordeko kideak izan dira gurean. Ez dugu orain galderen tarteri luzatuko gero talde lanean luze zabal ariko zaretelakoz honen inguruan. Hortaz, urrengo gonbidatuei eginen diegu ongi etorria. Arritzagun, eskuzarta fuerte batekin, Estitxu Alkorta eta Rafa Ugalde. Egun homikote. Eta eskerrik asko torretorren aurrera pixka bat, aurkeztuko zaituztegu. Ez eta, gehientsunak ezagutuko dituzue, ni lehenengo zari naiz aurten udaltopena aurkezle, baina errandiate gehientsunok hemen ja errepikatzen duzuela eta ezagutzen duzuela elkar, eta, pozgarria da, komunitate txiki bat sortzea urtero, eta pozgarria da ezaguna unitzenik ere, Aupa Felix, Aupa Patri, Aupa Kristina, ongi zarete? Interesantea urtengoa? Bai? Posten naiz. Bromak aparte aurkeztuko izkizu urrengo bi izlariak zein izanen diren. Estitxu Alkorta, kalitatearen kudeaketan auditorea eta lan arriskuen prebentzioko teknikaria da. Gipuzkoako Foru Aldundiko Euskarako zuzendaria eta Euskararen aholku batzordeko kidea izandakoa. 2003 urtetik gaur egunera arte, Lasarte Oriako udaleko EAJ-ko bozeramalea da. Egun Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburuordetzaren euskara sustatzeko zuzendaria. Ongi etorri, Estitxu. Eta ondoan Rafa Ugalde Iragorri, Amorebete Etxanoko udaleko euskara teknikaria, lan arloan euskararen irakaskuntzan eta materialgintzan hainbat urtez aritua, Amorebete Etxanoko udal euskaltegian eta Zornotzako barnetegian. 2014 urtetik, gaur egunera arte, euskara teknikaria da Amorebete Etxanoko udalean. Ongi etorri, zuri ere. Eta hauek biak hitzaldiari paratu dioten izenburua da, tokian tokiko, haur eta gazteen kirol sistemetan euskararen erabilera areagotzeko eredu sistematizatuak pilotatzeko proiektua. Potoloa gaia, zer erran handia izanen duzue seguraski, hortaz, eman dizaiegu txalo handi bat, urrengo bi izlariei. Aurrera. Bai, niko katuko eta gero zuri mago zuten. Bueno, egunon guztioi.
Bizatitan banatu du ponentzia, lehenengo nire aldetik saiatuko naiz proiektu hau kokatzen, testu inguru batean jartzen, xede nagusia zein den azaltzen, eta gero ezaugarri nagusiak. Eta gero ja Rafari emango jotiza, eta beha azalduko du Zornotzan oain arte, proiektu honen baitan, egindakoaren emaitzaren, urratxen lehenengo emaitzak, bai? A ber. Basan dakoa, sarrera, xedea, ezaugarri orokorrak, eta piloto hau, piloto honen lehenengo emaitzak Zornotzarekin lotutakoa dira, baina esan berra dago ere Amurrion eta Aretxabaletan ere, pilotaje berdinak egiten ari gehala, eta hori ere azaldukoet. Eta, esan bezala, Zornotzako esperientzia, gertutik ezautuko zuen Rafaren bitartez. Kokatzeko, askok jakingo duzuen bezala, ze, plana hau aurkezterako garaian, kirolan euskara sustatzeko plana, hainbat bilera eta foro egin genitun, zuen ekarpenak ere jasotzeko, 2008an aurkeztu genuen kirolean euskara sustatzeko plana. Ez da plan estrategiko bat, ez da 20 urteko plan bat, gu legealdika planak egiten saiatzen geha, beraz 4 urteko plana da, baina jarraitzeko asmoa duen plana bada. Orduan plan honek dauka helburu zehatz bat, estrategia zehatz bat, eta estrategiarekin lotutako hainbat ekintza. Esan bezala garatzen ari geha, ekitzez ekintza plan hori, eta 24an ikusiko dugu zer funtzionatu duen, zerk ez, eta seguruna beste 4 urteko plana egingo dugu. Orduan plan honen helburu nagusia oso simplea da 18 adintarte bat jarri genuen, eta 18 urte jarri genuen muga, 18 urte bitarteko gazten euskaren erabileran eragitea. Hori da, xede nagusia. Beti ere, betiko koletiakin ez, eremu soziolinguistikoak kontuan hartuta, eta horietarako berariazko ekintzak zuzenduz, beti kontuan hartuta, baino, batez ere, plan honek daukan muga da adintartea. Ikusten genuelako eragin behar zala txikitatik, eskola kiroletik, baina kirol federatuan ere, eta 18 urte bitarte jarri genuen muga hori. Proiektu ontara ja jetxita, proiektu hau, pilotaje hau, da plan, aurretik azalduen plan horren ekintzetako bat. Jaurlaritzatik, gustatzen zaigu, ereduak sortzen saiatzea, aplikagarrik izan daitezken beste realitatera eramateko. Horratikan saiatzen egiten pilotaje ezberdinak, hortikan eredu bat sortu eta beste antzeko realitate horriei eskintzeko helburarekin. Orduan, proiektu honen, justo pilotagenen xedea, hortxe daukazu ez, izan da hasiera-hasieratik tokian tokiko aurren gazten kirol sistemetan euskararen erabilera areagotzeko, herri ezberdinetan aplikatzekoa izan daiteken eredu bat sortzea. Hoi da, hasiera-hasieratik proiektu hauen, pilotaje hauen helburu nagusia. Baina zahatzago, udalerri edo, kasu betan udalerri bateko gazte mailako kirol sistema bere osotasunen hartu, hau da, 5 urtetik 18 urtera, hau da, kirol eskola eta kirol federatua juveniliar arte hartuta, eta euskaren erabilera handitzeko lanketa hori sistematizatzea. Estandarizatzea, horitekan eredu alik eta estandarrenak sortu, eta gainontzeko herriei eskaini. Beti ere, badagozkien eragileen artean, elkarlana eta koordinazioa sustatuz. Kirolaren esparruan, eta segun eta zehadin tartean, eragile asko daude tartean. Gurasoa daude, ikastetxeak daude, klubak daude, monitorea daude, aixialdi elkarte batzutan, beste batzutan ez, euskara elkarte batzutan bai, beste batzutan ez, beraz, honek eskatzen du eragileen arteko koordinazio lan handi bat. Ez bakarrik herri mailan, kirola badakigu ezin dela bakarrik, ez dela bakarrik udalaren eskumena, hor badaude federazioak, hor dago ere diputazioa, eta gero hor dago ere jaurlaritza kirol eskolarekin. Orduan esan dakoa, herri ezberdinetan, gaur Zornotza dakarkigu, baina Amurri eta Aretxabaletan ere,
Herri ezberdinetan aplikatzeko izan diteken eredu bat, prototipo bat sortu dugu, hortikan abiatuta pilotajean bitartez aurreko pilotua hobetu, eredu berriak sortu, hasirakoak hobetuko dutenak, eta egoera praktikoetan zein bide urratu daiteken eta zein ez, erakutsiko dezaketenak. Hoi da, pilotoiek martxan jartzen nahi gen pilotuak. Bueno, eta zeintzu dian piloto hauen ezaugarri orokorrak. Bueno, lehenengo, haurrak eta gazteak erdigunean jartzea. Bai? Haurrak eta gazteak erdigunean jarrita, lan egita proposatu duen hasiera-hasieratik, helburua baitzan haur eta gazte horien hizkuntza portaeretan eragitea, adin tarte guztietan, bai? Euskararen aldeko autua egin zezaten uneoro, bai? Horregatik prozesuan zehar hartu behar izan diren erabakiak eta zehaztu behar izan ziren estrategia portaera ezberdin horietan eragiteari begirakoak izan dira. Unibertsoa, esan dakoa, 5-6 urtetikan, 18 urte bertateko kirolari gaztei begira izan da, pilotajea, izaten ari da pilotajea, esan barra dago, pilotajea hori iaz hasi genuen, baina jarraitzeko bokazioa dauka. Ikerketa askoren arabera, ordura arte finkatutako hizkuntza ohiturek aldaketa nabarmena izaten hori dute umeak kirola egiten hasten direnean, ez? Normalian, nabarmenena, eta txarrerako, kirolan hasten direnean, eta kirola referentzia orotan nagusi izaten den hizkuntza erdera dalako, bai? Edo gaztelera. Eta, hirugarren ezaugarri nagusia, adituk esaten du bezala ikuspegi holistikoarekin ere lan egin dela, hau da, haur eta gazteen ibilbidea berosotasunean aztertu da, ibilbide horretan azalduko diren sistema guztiak aztertu dira, familia, txikietan, eskola kirolean, familiak zeren, ume horientzat erreferentzia izan daiteke grosoak, eskola ere izan daiteke erreferentzia, eta gero, klubetan eta txapelketetan eta federatu egiten dianean, referentzia horiek aldatu juten dira, eta guraso izatetik, igual entrenatzailea izaten da beren referentzia. Orduan, ibilbide hori guztia ikusi da, aztertu da, eta eragile ezberdinekin lan egiten saiatu da. Horretik esaten dudala herri proiektu bat. Ez da bakarrik udalari begirako proiektu bat. Bai, udalari dagokio lidergori ematea, baina esan bezala herriko eragile ezberdin asko daude implikatuta hontan. Hautatutako herriak, ez dugu izan nola irizbide zehatz bat esateko, herri honetan nengo da, eta bagarekin 3 lorraldetan egin behar zela, hori bai, 3 errealidade ezberdinak ere bai, eta ez bakarrik egoera soziolinguistikoari begira. Hor daude datu soziolinguistiko batzuk, erabileraren aldetik, euskararen erabileraren aldetik badago aldia, baina batez ere nahi genitun herri pixkat ertainak eta eremu kontrolatu bat, horlako pilotaje bat ezin zanein, igual 50 klub edo 40 ez dakit kirol ezberdin zituen herri baten, bai? Orduan hori ere kontuan hartu dugu, eta gero ere bai, diputazioekin ere kontrastatuta, erabaki izan, herri horiek izatea, lehenengo pilotajeetan parte hartuko zutenak, bai? Herri horiekin ere jarri ginen harremanetan, eta hor ere ikusi hartzen herrietan ere borondatea baldin bado, pilotaje hobetan parte hartzeko. Beste gabe, bai? Hau edia, momentu enten pilotatzen aigean 3 herrik. Eta ibilbidearen urrats orokorrak, emango ditut bakarrik, kronogramatxo bat zegoia, fase bakoitzaren zeitasunak, arrafak emango ditu. 2022ko maiatza uztailan prototipoak sortu zian. Esan barra dago hemen gaudela hemen Jaurlaritza eta Zornotzako udala, baina emun ere onda bide lagun hontan, bai? Emuni dagokio pixat gidari lanak egitea, eta gero ere pilotajetatik eta fase ezberdinetatik jasotzen da material guztia bildu, estandarizatu eta sistematizatzen, bai? Orduan, prototipo eredua sortu zen maiatzatu uztaila bitartean, herrietako aurkezpenak egin zian, ikuste genuen herriak jakin behartzula zertan ari ziren, edo udalak zeri ekingo zion, eta orduan
herri ezberdin horietan, bai Amurrion, bai Aretxabeletan eta bai Zornotzan, aurkezpen horiek oso ezberdinak izan dira. Eta hori bai da, hemendikan atako dian emaitzetako bat, ez? Ez da eredu bat, ez da sistema estandar bat sortuko mendikan, eta gaina hala behar du. Herri bakoitza bere egiteko modu ditu, herri batian euskara elkartea dago, beste batian ez, herri batean kirol klub guzti saretuta daude bestian ez, orduan, hoi bada ere pilotatzen ari gehan hori, ez? Orduan, herrietako aurkezpenak esan etorrekin oso ezberdinak izan zian 3 errealitateetan. Batzuk bazaketen foro bat sortuta, beste batzuk nahiago izan zuten banan-banan eragile horiekin neon, denetik. Diagnostikoa iraila eta urtarrila bitarte egin da, eta diagnostikoa ere, hortikan ere ikasiko du, eta hortikan atako ditugu, leno Iñakik eta Iderrek aurkeztu duten bezala, aixialdi osoa aztertuko duen, edo diagnostiko duen tresna bat bezala, gu ere, kirolan jaitsita, hemendikan ere espero dugu, horrelako diagnostikoa egiteko eredu bat ere sortzea. Diagnostikoa beraz egina daude herri horietan, eta diagnostiko hori oinarri, oain, urtarrila eta otsailean, herri bakoitzean erronkak eta esku hartze ezberdinak adostu dituzte. Eta adostutako erronken implementazioa orain hasiko dira, eta esan bezala, normalean kirola era eta kirol eskola kursoarekin batea dijoanez, honek ere jarraipena izango du. Eta Rafari hitza pasa horretik ere aztu zaitezatea, prototipo, pilotaje hauek herri proiektuak diala eta herri mailan landu diala, baina koordinazio mai bat ere egon da, udal gaindiko erakundoien artean. Lehen esan duten bezala, kirola, erabaki askok udalak bakarrik ezin ditulako hartu, esan bezala federazioa daudelako tartian, formakuntzari dagokionez adibidez, edo kirolen ere hezkuntza sistematik, edo diputazioak eskola kirolari dagokionez, orduan bazeon eta badago mai orokor bat, udal gaindiko erakundez osatuta, eta bertan egiten da, udalek ere parte hartzen dute, eta bertan udalak ere 3 udal horiek elkarren berri izaten dute, eta hortikan atatzetako diagnosik eta erronkak ere gainontzeko erakundei ere aurkezten zaie. Bi aldiz bildu da koordinazio mai hori, eta jarraitzeko asmoarekin ere bai. Eta, hain jetxita Zornotzara, Rafari emango jotitza. Eskerrik asko. Egunon, nik ez dik esan duen moduan, salduko dizuet Zornotzako proiektua, edo Zornotzan zetan ari garen, ez? Zornotzan, Amorebita etxanon. Eta, gu euskararen erabilera sustatzeko kirol elkarteetan eta hasi ginen 2018an egin genuen lehenengo ahalegin bat, eta, deialdi orokor bat egin genuen, deitu egin genien elkarte guztiei, eta azkenean, deialdi 2 egin da lortu genuen denei azaltzea proiektu bat genuela, euskararen erabilera sustatzeko kirol elkartekin, eta eta ia prezeuden proiektuan parte hartzeko, eta baietz, denak prezeuden. Orduan, esan genien lehenengo saio teoriko bigengo zirela, sensibilizazioa lantzeko saio 2, eta denak parte hartuko zutela, eta saio teorioko horiek egitekoak ginenean, neuk ditu nien, banan, guzti, azte bete lehenago, eta denek esan zuten etorriko zirela, eta zenbat agertu ziren, 3. Eta Zornotzan 22 kirol elkarte dira, eta 22tik 3. Hala ere, egin genuen proiektu hori, baina emaitza eskasa izan zen, ez? Hori 2018an izan zen. Eta gero, orain nik azalduko dizuet, 3 ikasturteko proiektua, bai? 3 ikasturte, 3 denboraldi, 2008an hasita, ez? Ze gertatu zen 2008an, Zornotzara, etorri izan lankide, izan nuen, Aritz Azkandon, hemen daukagu eserita, ez? Eta berak arlo pribatuan arlo hau landuta zeukan. Eta proposatu zuen, hau Zornotzan beste ahalegin bat egitea, ez? Eta bide horretatik jo genuen. Beraz, berak egin zuen diagnosia, eta ekintza planak prestatu, eta honen oinarri sendoa Aritzak ezarri zuen, niri dagokita saltzea, baina geuk egiten diogulako. Bera Bilbora joan zen, Zornotzatik Bilbora aldaketa txarrerako biztan da, baina proiektu polita utzi zuen. Horren, Zornotzan, 2008an, 22 kirol elkarte ziren, orain 23 dira, baina horrekin hasi ginen,
Eta, lehenengo pausua, Aritzak esan duzun, hitzorduak banan-banan. Bagenkan beste aurreko esperientzia hori, denei deialdea eginda, eta hitzorduak banan-banan, hori ezinbestekoa da. Noiz, eurak alduten egunean eta alduten orduan. Eta hala ere kostatzen da askotan hitzordua egitea. Ez dakit lehen nok esan duen, uste dut Beñatek esan duela, holako elkartetan eta dabilen jendea lanpetua dela, gauza pilo daukagu eta egia da. Hitzordu horiek izan ziren ordu beti inguruko elkarrezetak eta bertan ja diagnosia egiteko. Elkarte horren tripak barrutik eta ezagutzeko, ez? Diagnosirako galdetegia preste zeukan Aritzak, eta bertan burutzen zen hori, eta hortik atera ziren lehenengo egitekoak guretzat, ez? Euren behar izan oinarrizkoenak aztertu, eta batzuk ziren segidoan erantzutekoak, eta beste batzuk aurren urterako plangintza, ekintza plan bat edo egiteko. Galdetegian, diagnosirako galdetegian, ze jasotzen da? Gitxi gora bera, klubaren organigrama zein den, arduradunak zeintzuk diren, zenbat entrenatzaile, zenbat talde, eta funtzionamendua. Hizkuntza gaitasuna, arduradunen hizkuntza gaitasuna zein den, entrenatzaileena, ume eta gazteena, normalean hor, ulermen maila guztiek daukate hona, baina, erakunderen irudia zelan daukaten antolatuta, merkentinerako tresnak euskera hutzean, elebitan, gaztelaniaz dituzten, edo gurasoekiko komunikazioa edo izen emateko fitxak eta ia zelan duten, hizkuntzatan, eta euskerean erabilera zenbatekoa den, entrenatzaileen artean, zuzendaritzako taldeko kiden artean, umeen eta gazteen gurasoekin, eta ez? Euskerarekiko motivazioa, zenbatekoa den, oroar, Zorrontzako elkartetan motivazio handia dago, baina beti dago salbuespenen bat, gero aipatuko dugu. Eta gero, ia elkartean hizkuntza irizpiderik duten edo ez, ez? Kasu horretan oso gutxi. Batek zeukan, lehenengo esperientziatik, urte paralelera egin zen esperientziatik, batek atara zuen dekalogo bat, eta baina gauza gutxi, arlo horretan. Hori izan zen, 2020-2021 denboraldian, ez? Urrengo denboraldirako diagnosi, parkatu, honetara pasatu horretik, diagnosi honetatik atara ziren lehenengo egiteko batzu premiazkoak zirenak, ez? Ez dakit, izena bateko fitzak edo gurasoekiko komunikaziorako eskutez batzuk eta erdero utzian ditugu. Horretan horiek elebitan ipinten lagundu, batzuek arazoa zuten lexiko aldetik, lexiko txikitxo batekin lagundu, iztegi txikitxo gatar, eta marketingirako tresnak zelan ipini elebitan, eta holako irizpide batzuk pasatu zitzaizkin segiduan, ez? Eta gero 2021-2022 denboraldirako ekintza plana pasatu zitzaien. Berriro, betiko prozedura, hitzorduak banan-banan, eta berriro inotori ez da erraza. Hor, bigarren hitzordu horretan, proposamenak pasatu zitzaizkien, beti ere egiteko errazak hori oso lanpetuta dabiltza eta ezin diegu lan handirik eman, eta gainera, gaitasun aldibe batzuetan arazoak izaten dituzte, ez? Orduan egiteko ziren, hori, batzuk aldez aurretik eginda genituen lagundu genien aurreko urtean, baina marketingirako euskarriak egokitu, komunikaziorako idatziak elebitan ipini, eta hizkuntza irizpide simple batzuk atera, euren arteko, kiden arteko erabilera areagotzeko proposamena, hori pasatu zitzaien fitxatxo batean, eta ez? Eta gero, urrengo pausoa izan zen, urrengo denboraldian, denboraldi honetan, 2020-2023 denboraldian, ekintza plan horien jarraipena hasi gara egiten, ez? Amaitzen ari gara. Orduan, hemen ditugu jarraipen horren emaitzak. Eta, ekintza planak sinpleak ziren, asmoa, motivazioa badago eta asmoa ona, beti daukago asmo ona, eta gero, ze egiten dugu asmoekin? Normalean ez ditugu betetzen, ez? Orduan, ze gertatu da? Elkarte batek erabilera plana egin du, hori asko da. Erabilera planerako, erabiltzen dugu, komerzioekin erabili dugu batzuetan, bikaineko ere da, baina oso sinpletuta, eta hori pasatu, eta eurek zirribor bat egin dute, guk gero zirribor hori zuzendu, proposamenak egin, eta eurekin berri elkartu, eta behin betiko bertzino atera. Baina, elkarte batek, erabilera plan simple bat egin du. 3 elkartek dekalogo bat egin dute, 10 hizkuntza irizpide, oinarrizko.
Umeen aurrean beti euskaraz ingo dugu, gurasoekiko komunikazioa beti izango da lehenengo hitzak euskaraz eta bar, eta idatzizkoa elebitan, eta holako gauza sinpleak. Erdian ipini duguna, gehienek ez dute zer egin. Bizitza horrela da. Baina sortu dira, aurrik usten ez dituen handerako, guk geuk bidean ikasi ditugunak, edo baina nik. Aditzak segurunik esperientzia zukan aurretik eta hori bazekien baina nik ikasi ditugunak. Eta gero nabarmendu diren arazo batzuk. Orduan, aurrik usten ez genituenak, zer ikasi dugun, herriko kirol elkarteak hobeto ezagutzen ditugu. Eta euskara lehentasunen artean daukate, gehienek. 22 elkartetik bat da paso egiten duena, baina 19 lehentasuna eurentzako importantea da, gaitasuna badute, arduradunek eta bar, baina, laguntza behar dute. Eta gero badut beste pare bat, interesatu badutenak, motivazioa badute, baina gaitasun aldetik mugatuago daude. Bide honetan ze ikasi dugu, bestalde batetik ze behar izan duten eta ze zailtasun duten. Sensibilizazioa landu da, eta hori, nire ustez oso importantea da. Batzar bakotzean, editzordu bakotzean, sensibilizatu egiten da jentea. Berez badute sensibilizazioa eta euskaldunak dira, euskaraz badakite. Badakite umeekin eta gazteekin dabiltzala eta hori sustatu egin nahi dute. Eta hitzordu bakoitzan sensibilizatu egiten da jentea. Orduan hori importantea da. Konfiantza giroa sortu da. Gu ni zornotzarrenaz. Nik zorrotzako jentea ezagutzen dut, eta elkarteako kideak ezagutzen ditut. Hori importante da, konfiantza egotea, eta euskara arloan zer behar dozuenean deitu, eskatu, gu udala gara, administrazioa gara, eta zerbitzua moteko gaude, eta zui laguntzeko gaude. Horan, askotan konfiantzarik ez badago, igual, jentea ez da usartzen, baina konfiantza hori lortu dugu, eta edo zer behar dozuenean deitu, edo bidali. Konfiantza horrek euskara arloko premiaren bat dutenean, gure gana jotzeko bidea errastu dira, hori egia da. Ez daukate pegarik, ez daukate lotzarik, konfiantza dago, eta Rafa hau daukagu, ez dakit, elebitan ipinteko, zuzentzeko, begiratuko duzu emesedez, eta guk preste egon behar dugu horretarako beti. Eta talde asko, euskaraldian parte hartu dute, eta lankide izan gara, jarduerak antolatzen, eta hori importantea da. Nabarmendu diren arazoak. Ikusi dugu, kirol elkartetan eta dauden arazo batzuk. Denek esaten dute zailtasunak dituzela entrenatzaileak eta batez entrenatzaile euskaldunak topatzeko. Guk azaldu digutenez badakigu badagoela formazio duen jentea, arlo honetan, baina herrietako elkartetara ez dira iristen. Ez dira ari arlo horretan lanean. Zergaitik, ez dakigu. Abia puntuan, prinsipioz, badago formazio duen jentea, baina iritzi behar den helmuga horretara ez da jente hori heltzen. Zer gertatzen den bitartean, hori aztertu egin beharko litzateke, baina hor, badago arazoren bat antza. Instalazio falta, Zornotzan hain zuzen, instalazio piloa dago, baina, 22 elkarte, eta elkarte bakotzean hainbat talde. Hori herri guztietako, ez da, arazo bat da, instalazioak eskaz gelditzen direla. Finantziazio arazoak, betiko kontu ez. Dena dela, gurean, aztertu egin behar dugu, erabaki politikoa behartu beharko lirateke, zadibidez Zornotzan, kirol elkartentzako diru laguntzak denak dira izendunak. Hain elkarte, hainbat, zenbateko dago, alde zerretik esarrita, eta hain elkarte hainbat, honi hainbat, eta barez. Eta behar bada, kontuan izan beharko litzateke, euskera sustatzea haitik, gazteen eta umeen artea ausean erabila sustatzea haitik, sariketa moduren bat, edo saritzeko moduren bat, ez dakit. Proposamen hori egin dugu, eta barriro egingo dugu, diru laguntzen ordenantza orain barriztu behar dugulako, ez? Errelego falta elkarteetan, ardurak hartzeko. Ardurak hartzea beti da lana, eta zailtasuna dago arlo askotan, ez? Eta kirol elkarteetan bebai. Eta kudeaketan formazio falta, finanziazio arloan, komunikazioan, pertsona eta baliabideen kudeaketan, lana borondatez egiten duen jentea da, nik txirrindularitza arloko talde hartuko, txirrindularitza gustatzen zaidalako eta presna honetan lan egiteko, afizio hori daukat, formazioik bidean ikasten dutena, ez? Eta hemendik aurrera, zer? 2023, 24, denboraldiari begira, guk proiektu honekin jarraituko dugu. Proiektua etorri da euskara zerbitzuaren jardueran
txertatuta gelditzeko betiko. Ezin da izan 2-3 urteko proiektu bat, herriko kirol elkarteekin hartu eman zuzen auki behar dugu beti. Eta konfiantza girori beti auki behar dugu eta gure laguntza auki behar dute beti. Orduan, jarraipenari ekitea. Elkarten premi erantzuten laguntzea. Orduan, asmoa da, denboraldi guztietan hitzordu bat egitea elkartekin. Zetarako, ze arazorik sortu zaizue, behar izan berezirik edo berririk nabaritu duzue, zetan lagundu alizu, azken baten konfiantza giro hori eta laguntza emateko. Gu herri batean gaude eta guk herri maila baino ezin dugu eragin. Goiti dagoena, baina herrian laguntza hori eman behar dugu. Entrenatzaileentzako formazioa, teknikoa eta hizkuntza gaitasuna. Orain, maiatzean, emango ditugu saio batzuk, eta gero datorren denboraldiko hasieran bebai, igual, guk formazio tekniko handirik behar da ezin dugu, baina zeo zer ikasiko dute, eta hizkuntza gaitasunari buruz pentsatuko ditugu beste formazio saio batzuk, baina hemen ikusten dugu interesgarria dela, kirol elkarteetako arteko harremanak sendotzea edo saretzea. Atzo egon ginen batekin, kirol talde bateko arduranekin, eta galdetu ginen, eta harremanik badaukazue, 22 elkarte, eta zuen artean arduradunek eta badaukazue harremanik, ezagutzen dugu elkar, herrikoak garelako pistaz eta bar, baina ez daukagu hartu eman handirik. Eta gure ustez, sare hori importantea da. Elkarteak baditugu, baina espadago interakzio dikeroen artean, espadago saretze hori, orain maiatzean egingo dugun ordubiko saio baten hartuko dute parte. Ez ere, Sociedad Deportiva Moreita hori da orain bigarren mailan egondan taldea, orain moten du barrio egongo dela, baina maila handiko eta hainbat talde dituen kluba da. Ikasiki beste futbol talde bat, baina umeentzako, eta horiek 350 ume inguru mugitzen dituzte, baina arte marzialetako talde batek parte hartuko du, eta horiek 130 ume edo mugitzen dituzte, saskibaloi taldea bai, rugby taldea parte hartuko du, orduan hainbat disiplinan astuko dira, eta ezagutzen dira biztaz. Hor, harremana be sortuko da euren artean, eta guztez, saretze hori importantea da. Orduan, helburua da honi ekitea proiektuari. Ondorio nagusiak, amaitzeko. Kirol elkarte bat kudeatzeko ardura hartzen dutenak oso personal lanpetuak izaten dira. Lanean dabiltza, orain dela gutxi batek esan zen, Rafa, ni lanean nabil. Lanean dabiltza, seme-alabak dituzte, asko, eta gainera olako elkarte baten ardura hartzen dute. Eta ardura handia da, horrek ordu piloak entzen dira. Orduan, itxordu bat egitea askotan ez da erreza. Nik elkarte batekin ez dut lortu itxordurik denboraldi honetan, hainbat bidera hitz egin du telefonoz beharekin, datorren aztean dituko dizut. Azkenan, email bat bidali diot eta ez dut erantzunik jaso, baina alegina egiten du. Euskararekiko sensibilitatea badute gehienek. Badago bat Zornotzan paso egiten duena, bat, 22-tik. Baina laguntza behar dute. Esan dugu, oso lanpetuta daude, formazio falta badute eta gure laguntza behar dute. Eta geok eman behar diogu laguntzari. Konfiantza giroa ezinbestekoa da. Jakin behar dute, alboan gaudela, herrikoak garela, auzotarrak garela, eta lagunak garela, eta gertu gaudela beti. Esan duana, etengabeko lana da, ez da 2-3 urteko proiektua, ez betiko proiektu bat da. Hau da, gure zereginetan, txertatuta dagoen, beste zera bat. Eta gero gure esku ez daudenak. Lehen aipatu ditudan arazoak, ez? Kirol elkarte dituzten bestelako arazoak. Finanziazio arazoak, instalazioen falta, errelego falta, entrenatzaileak topatzeko zailtasunak. Eta gero nik neuk daukadan arazo bat, ez dago hemen, baina amaitzeko, eta da administrazioan dagoen arazo bat. Nik adibidez, gu euskara zerbitzuan 2 teknikari gara, Zornotzan, eta azken 5 urteotan 4 lankide eduki ditut. Horri arazoa da. Horlako proiektu bati heldu eta jarraipena emateko eta azkenean arazoa da. Orduan, eta hori da gaur egun administrazioan gertatzen da gauza bat. Teknikarien rotazio hori etengabe, ez? Eta, hauzi izan da nik azaldu bere esan dizuedana. Beste barik, alabasan. Aritzen... Bai. Hain bideo baten sartu dute, da Aritzolagoiren testigantza, kes metodologia batzuk ezagutuko zuen, entrenamendutan euskara sustatzeko Aritzek sustatutako metodologia,
hemen duzue bere testigantza. Jazto. KES metodologia laburdura bada, eta izango litzateke kirol entrenamenduetan euskara sustatzeko metodologia. Eta oinarrian da, entrenatzailea nolabait ere hizkuntza erabileraren erdigunean jartzea, eta bera ardatz bezala hartzea edo erreferentzia bezala hartuz, saiatzea kirol elkarteetan edo kirol elkarteetako talde bakoitzean, entrenatzaile bakoitzaren bidez, euskararen erabilera sustatzea. KES metodologian egiten duguna da, hasieran entrenatzailea formatu, hizkuntza erabileraren sustapen horretan oinarrizko estrategia batzuk eman, egon daitezkeen arazo edo egoera desberdin aurrean nola jokatu beharko luketen azaldu, eta formazio horren ondoren denboraldi hasten da, entrenatzailea bere taldearekin ohiko jarduna egiten hasten da, eta egiten duguna da, beharren arabera, dinamizatzaileok edo koordinatzaileok bisita batzuk egiten dizkiegu, ikusteko benetan, nola ari dien, ze zailtasun dauzkan, ze taldearen ezaugarriak ere ezagutzeko, eta ahal den neurrian lagundu ahal izateko eta aholkularitza hori eskaini ahal izateko. Eta hirugarren atala, neurtu egiten dugu. Egiten dira ikasturtean bi neurketa, bat abenduan bueltan, gabonen bueltan, eta gero bestea maiatza ekaina bueltan. Besterik gabe, pixka bat talde bakoitzaren euskararen erabileraren egoera ezagutzeko, orokorrean joerak ere ikusteko, ez? Donostiako kasuan, esan daiteke izugarria zidela KES metodologian parte hartzen ari diren elkarteen kopurua. 20 elkarteren bueltan gabiltza, 200 digora taldek parte hartzen dute, eta entrenatzaileak ere ia 200 entrenatzaile ingururekin ari gara lanean. Antzeko metodologia erabiltzen dugu baita ere, esate baterako Hernanin Dobera Euskara Elkartearekin elkarlanean. Aretxaboletan ere, Aretxaboletako Unión Deportiva Aretxabolet, udarekin ere ari gera. Eta baita Aretxaboletako proiektu horrek barruan, ointxe saskibaloi taldeko elkarteko taldetxo batzuekin baita ere. KES metodologian sartu ahal izateko, entrenatzaileak euskalduna izan behar du, edo euskararen erabilera sustatzeko borondate hori eduki behar du. Egiten dugu neurketa horretan 3 zutabe nagusi bereizten ditugu. Alde batetik neurtzen dugu entrenatzaileak aurrei, neska-mutilei zerbait galdetzean, zerbait esatean, zuzenean zerbait galdetu edo esaten dietenean hauek ze hizkuntzatan erantzuten duten. Eta lehenengo zutabe honetan oso garbi ikusten da entrenatzailea elkarrizketaren sustatzaile denean edo elkarrizketaren hasiera horretan protagonista denean, erabilera oso handia dela. 80-85 gora izaten da, kasu gehienetan. Bigarren zutabea izango litzateke aurra edo gaztea denean entrenatzailearengana zerbait esatera, zerbait galdetzera, zerbait eskatzera joaten denean. Kasu horretan pixka bat jaisten da, baina neurketak adierazten digute 70-60 gora izaten diela beti askotan erantzuten dutenak euskeraz. Hirugarren zutabea izango litzateke aur eta gazteek beraien arteko harreman horretan, erabilera horria nabarmen jaisten da, baina gutxi gora bera 50-60 artean. Oinarria KES metodologia bezalako egitasmo bat aurrera ateratzeko da, kirol elkartean bai zuzendaritzatik hasi eta gero hortik bera, koordinatzaileak baldin badago eta bar, denak hildo beretik joateko ideiak oso garbi edukitzea. Kirol elkartearen filosofiaren eta irizpideen eta helburu nagusienen artean hizkuntzaren gaia pixka bat zentralidade hori ematea eta entrenatzaileko hori sentitzea ezinbestekoa da kirol elkarten eta kluben implikazio hori. Entrenatzaileak azkenean sentitu esaten ez dirala nolabait ere irla isolatu bat, ez? Egiten dudan balorazioa da elkarteak sensibilizatzen, kontzientziatzen ari direla, garrantzia gero eta handiagoa ematen diotela hizkuntzaren gaiari, eta nolabait ere saiatzen direla beraien eguneroko horretan hizkuntzaren gaia presente izaten eta praktikan jartzen, entrenatzaileen erabileraren bidez. Eta aurrera begirako erronkak esango nuke direla gizartean bertan euskararen kontuan dauzkagun erronkekin, ezta? Pandemian geldialdi moduko bat sumatu dugu, aurre eta gazten erabileran, eta jaitsiera bat nabaritu dugu.
Eta ez jetxiera erabileran bakarrik, baizik eta jetxiera ere agian lehen adinari dagokionez, ez dakit LH6 edo DBH baten gazteako joera nabarmenagoa izan zitekena, edo LH5-en, orain ikusten ari gara, kasu batzuetan oraindik eta aur gazteagoekin ematen ari dela, ez? Eta hor bai ikusten dugu erronka potolo bat deukiko degula, etorkizunera begira, pixka bat hori gelditzen saiatzen eta baita ere adintarte erabilera adintarte hori berriz ere lehengora bueltatzen saiatzen. Eman esku zarta horiek eta onaino entzuten da? Bai, bale, gaur ez da mikrofonen eguna, hemengoare ondatu da. Estitxu Alkorta eta Rafa Ugalde eskerra unitz eta txalo beroa beraientzat zuen ekarpen guztiengatik. Urrundu pixan ere ondora favorez. Biziki interesgarria zuen hitzaldia eta lehen egin dugun gizan, orain ere, nahi duzuenok aukera izanen duzue zuen galderak egiteko. Altxa eskua, hurbilduko dizugu mikrofono bat hemen zaudetenoi eta etxetik, streaming bidez online jarraitzen gaitu zuenok, zuen YouTubeko txatean egin galdera, mugikorra hemen daukat eta mugikorraren bidez helaraziko dienik zuen galdera Estitxu eta Rafari. Momentua da, bakarren batek baldin badu zerbait galdetzeko horik, oraintxe da aukera. Bai, hemen aintzinean bat. Rafa, zuk aipatu duzu hor formazio duen jendea bilatzea zaila dela, badagoela, baina ez dutela sartu nahi. Ez dut ulertzen zer den formazio duen jendea. Entrenatzaile gaitasuna duena edo hizkuntza gaitasuna duena? Entrenatzaile gaitasuna duena. Gero hizkuntza gaitasunarekin hemen formazioan aipatu teknikoa eta hizkuntza gaitasuna. Horbe batzuk esan digute, eta askotan gertatzen da, nik entrenamentuan aserretzen naizenean, kabreatzen naizenean, gaztelania zazten da, ez gaztelania ateratzen zait. Horbe hizkuntza gaitasuna landu inberla eta badauko gogoan zeo zer egitea. Baina esan dut entrenatzaile gaitasuna duena esan nahi izan dut. Badagoela, alan jakina hasi gute guri, baina gero, segaitik ez da heltzen elkarteetara, elkarteetako lana segaitik ez haien interesatzen, ez dakit. Hor bitartean zeo zer dago, arazoen bat dago, edo aztertu beharko litzateke. Baina gero errealitatea da, elkartek esaten dutela, ez dutela entrenatzailerik aurkitzen. Doakoa delako behar da. Egin behar den lana doakoa izanen delako. Doakoa edo txartordainduta, edo lan baldintzak egongo dira hortartean. Bai, seguru. Eskerrik asko. Seguri. Bertzerik? Txatean ez dagoela galderarik, diote, menutiko du boskia, bai? Esker mila, parte hartzeagatik, eta txalo handi batez agurtuko ditugu. Rafa eta Estitxu, eskerra unitz, bilei. Baina meketako txiki bat ongi, ez? Bai, estimatua izanen da. Orain atsedena izanen dugu, ordu erdiko atseden txikia, errandiete dagoenekoz lehenbiziko solairuan pres dela mokadutxo hori, amaiketakoa, eta oroitu gero, amaiketakotik bueltan, egon pixka favorez, altxatu gabe, bi ohar bakarrik abiatu aintzinetik, errandiate, ondotik talde lana eginen duzue, badakizue, ordu erdiko atsedena eta gero, bakoitza dagokizuen gelatara joan entzarete, hasieran, hor, sarreran, eman dizuete dokumentazioa eta hor paratuko dizue ze gelatara joan behar duzuen, bakarren batek ezpalimadaki edo ezpadu hartu favorez galdetu gure lankidei antolakuntzeko eta haiek erranen dizuete nora jo behar duzuen. Txetik, online bidez jarraitzen gaituzuenok, jakin, aurten, zuekin ez dugula eginen talde lanik, baino jakina zuen ekarpenak bai nahi ditugu eta interesatzen zaizkigu, hortaz zuek formularioa jaso duzue, ustez bederen, aste honetan zehar bihali dizuegu, hortaz, bakarren batek formulari jaso ezpadu, idatz diezaiola, Aitorri, gure lankideari, aitorabildua kulturatelier.eus elbidera,
aitorabildua.kulturatelier.eus, eta bertan, momentuan bialiko dizu Aitorre formularioa. Gaur talde lanean jasotzen den guztia, eta zuek, etxekoek ere, ekarpenak egiten dituzunean, hori guztia bihar goizeko 9:00 hementxe bertan aurkeztuko dugu, ondorio guztiak eta zuen ekarpen guztiak. Eta jakin, gero, talde lanaren ondotik, Zubietako ara eta jatetxera joanen garela bazkaltzera. Oharra, hasieran aipatu gizan, autobusa paratuko dizuegu, ara joan etorria egin dezazuen. Autobus bakarra dagoenez, 2 joan etorri ginen ditu, batzuk lehenbizik autobusa joan entzarete, bertzei esperatzeko eskatuko dizuegu, eta bigarren buelta horretan, falta zaretenak eramanen zaituztegu jatetxera. Eta behinan, lasai ederrean, ordubiak eta laurdenetan hasiko da bazkaria. Bazkari horita gero, egunean behin ez, baina urtean behin joko horretan, hariko gara, jolas horretan, jokoa ez, jolasa, eta, Euskara gauza honitz da, dibertsioa eta ongi pasatzea ere bai, eta horri zaren duzue aukera denok, pixko bat divertitzeko. Eta bertzerik ez, orain probestu, honegin diezazuela ameketakoak, gero eman ekarpenak eta gozatu talde lanean, eta gero honegin bazkariak. Esker mila, gero arte.